Gabon, ongi etorri Durangoko Ezkurdi pilotalekura, hirugarren astez jarraian zesta emanaldia izango dugu, lehendabizi emakumeen Winter Serieseko finala izango da, duela 2 aste ikusgarria izan zen lehendabiziko final aurrekoa, dizdira gutxiago izan zuen, baina orekatua izan zen joan den astekoa ere, eta gaur onenak zeintzu izango diren jakingo dugu. 4 pilotari, Laura Bizkaitarrak, 2 herriberekoak, Markina Semindarrak, bestea Berritxukoa, eta laugarrena hemen bertakoa, Durangokoa. Ibon Aldazabal, Gabon. Gabon, Inigo. Bueno, ea partidarik onenak gaurko utzi duten, aurreko biak onak izan baldin dira ere. Bai, ez da erretza gongoz egiz esan, final aurreko oso on bi ikusigu, oso maila altuko zestie ikusi dugu, eta bai irrikitan partidadar bat aurre ikusten dugu. 4 hauetatik 3 lehengo urteko finalean izan ziren, berria bertakoa da, Elena Barrenetxea, eta txapeldunak hain zuzen ere, lehengo urteko biak aurten banatu egin dituzte, eta bietako batek berriro, bigarren txapela lortuko du, edo Erikak, edo Araik. Bai, hori da, ez, aurtengo honetan nahiko bikote orekatuek jarri dabe, oso orekatute ikusi da, eta osaitzi partidonak ikusi dugu. Eta bai, Helenak egiz esan, final aurrekuen oso ondo jokatuan, partido gogor bat aurrera eta ben, eta maila horretan badabiz, bai, nik uste dut aukera asko eduki dagoela irabazteko, eta etxien txapela jazteko. Partida gogorra luzea espero dugu, jokaldi gutxikoa behar bada? Bai, egiz esan bai atzelari bisek oso sartzaile di, gitxie utze gitxekuek, eta partidu gogorra jongo da, partidu nahiko fizikotik jongo da, orduan uste gaurko gakua izango da, zeinek gitxia faiau, aretxek erongo daue partidua. Horixe, lehendabiziko finala, baina beste bat izango da jarraian, Ane Uramenderaz, Gabon. Gabon Inigo, Gabon Ibon, eta Gabon ikusentzuleok. Banakako serieseko finalara izango dugu, lehenengo Euskotren Women Winter Serieseko finalaren ondoren, Erkiaga eta Johan Sorozabal izango ditugu aurrez aurre, Ispastergoa egungo txapelduna da, beraz, txapela defendatzen saiatuko da, eta datu bat ez dute buruz buru behin ere elkarren aurka jokatu, beraz, ikusko dugu zer gertatzen den, eta final handietan bezala, sarrera guztiak agortuta daude. Favorito nagusia, Ariz Erkiaga izango da, baina kantxan erakutsi beharko du nagusietasun hori. Orain arte ze emaitzea izan diren eta nola iritsi diren, ikusiko dugu pilotariek berotzen duten bitartean. Antxaratuta jendea agurtzeko prest dira pilotariak. Aialen Aldazabal, Berritxuarra, Araile Jardi eta Erika Mugartegi, Markina Semindarrak eta Elena Barrenetxea bertakoa, Durangarra. Erika joan den astean lortu zuten txartela, berak eta Aialenek. Final aurreko gogorra jokatuta Elaia Gogenola eta Maroa Medinoren aurka pronostikoa bete egin zuten. Eta gaurkoa orekatuagoa da, bi bikotek duten ematen baldin badute. Parekatua izan litekeela, diote adituek aldartetan etorri diren, berrantzi handikoa izango da, tensioa kudeatzea ez baita beti erraza izaten, eta gaur pilotari hauentzat urteko egunik seinalatuenetakoa da, zalantzarik gabe. Laukotean, Perria finalean irudietan duzuen Elena Barrenetxea txalori gozenenak bertako pilotariaren zat. Iaz parte hartu zuen, baina ez zuen aurten bezala azken geldokirate iristea lortu. Etaileak Xeber eta Julen Marku Erkiaga. Hori izango da zozketak erakutsi duguna, beraz, lehendabiziko sakea Erika Mugartegi aterako du, ezagutu ditzagun hobeto, 4 pilotariak. Bueno, ez da, ni behintzera oso gustura. Baina, gero da bete jokatugun da Elena oso ondo ibilia. Era zuen aurrela izena eta nik tanto egin bidoz. Eta defentzan gaur ondo ibilina eta harina ibilina. Bueno, lehenengo kongaltzen azea, gero guelti ematzegu. Gure jokuei jogu eta irabazi.
Bai, bueno, ja pauso baten da, finalinga, da oin, atzenengo pausu falta da. Niri barri jate zen etorri. Gure jokoen bigo da, ia zelako partidu da. Nitzako kriston posa, pasaren urtean atingatu ginen sartzekotan, ez ginen sartu aurten esperientzia berri zen. Goguaz da esperantziaz, alizten da bintzet finala irabazteko. Ondo, entzat hasieran jugar tanto gehiago aukiguz bentajan. Irabazteko aukera, Erika Mugartegik eta Arai Lejardik izango dute, dena prest, pelotalekua goraino beteta, ikuskizuna, astera doa, Erika Mugartegiren sakearekin, 15 lehen da biziko bideokoak, hirugarrena jokatu beharko balute, bostera litzateke, hasi da neurketa, falta, ez dio, hasirarik onena eman, Markina Semingo aurrelariak, atzo jakari gertatu zitzaiona, Bilbako eskuzko partidan gora arazi digu, ura luzea izan zen, baina hau ezela xe falta. Bai, nahiko motxata dau, ez dut uste botie ondo mondabenik eta hortik ez da gustura hartu peloti eta oine horrek gauzakein partidu ez du hau eta azkeneko tantuta baina. Bueno, ikusi duguna da, lehen da biziko aukera izan dutenean, pilota aldatzea erabaki dutela, Helenak eta Araik. Bai, nik uste dut, Helenak eta Araik egun pelota bizitxu hau atako da bela, eta bestiek egun patatxu hau, apur bate bestiek araidi jokuek entzen saiatuko di, Erikak egun errebotera bota, edo lan guztixe Helena ikargau jokue, eta Helena eta alrebez ez, Maialen ikargau jokue, eta aldanik eta pelota gehixen abantaien hartu. Lehen da biziko sekea atera du Helenak, aurrean harrapatu du Erikak. Errebotea eraman behar eskubiz, Durangarrak, bila joan da, aukera jokaldi egiteko, ez zaio ondo atera eta aukera orain, aurkariak Helenak, txitxakaren bila atzera, gora egin dio pilotak, erreboteko horma ikutu orduko, bigarren tantoa, Marroi kolorez jokatzen ari den bikotearen zat. Bai, horre Erikak ez da ondo barrure botata jonda, baina eskarpare eta atrapautza eta eskuskure botatza lehenak eta txitxakatuko dugu oso ondo. Sake luzea eta gurutzatua Helenak. Aialen. Galdo egintzaio Arairi, aurrelariak ez baitu sartzerik izan. Erika. Behera egin du pilotak, eta tanto. Bat eta bi. Bai, final aurrekutan be. Araik fai hau izazitxune pelota gitxisek mota honetako pelotak izen zinez. Apur bate hainketara joakonak edo aurreko boti bertan laizterro bota benak. Eta nik uste hori topabiko da bela. Apur bate mobidu, Araire bertan eskura botaten motazu oso seguru biltzen, orduan bera mobidu aurrera eta atzera. Hau bai dela harrigarria, bi sake atera eta biak falta. Bai, eta dana dator botetik, nik ontxebe boti, ez da emon ondo, oso importanti zen da boti, ondo zuzenien, ondo hartzia. Eta bai, lengoen eta bai, lengoenetan bebein hartu da apur bate deseroso eta gora joako. Konzentra un bideo botien Erika. Sake luzea, zazpitik atzera egin du botea. Helenaren egin da biziko aleginak. Bigarrena.
Sartzeko esan dio, azken unean erreakzionatu du Erikak. Askearen muturrarekin ikutu. 4-1, txaloak Erikarentzat dira. Ezbaitu, hasiera ona izan. Apur bat, jokos kanpo da, nervioso hongo da, pixkat sartzeko partidan, baina, bueno, txiki sartzen badoi eta peloteo gisa ikusten badugu. Elenaren txakea. Ondo sartu da eskubiz orain. Atzera Erikak. Pilotakada batzu jotzea ondo etorriko zaio. Orain artekoak ahazteko. Arai. Atzera Martina Xemindarrak, bere herritarrak ezin izan dio erantzun. 2-4. Bai, buruzkai pasautza apur bat, Araik pentsete ban lehen kantu ez hartutzanin aurrekuen, hainketara jugako eta ingoen apur bat pausu aurra indau, eta gero buruzkain pasautza eta ez izin da bueltan egin. Ja, hirugarrenean asmatzen duen. Txantziaz, ba! Hau bai. Tranquil! Arai Lejardi. Bakarrik! Venga. Erika. Arai. Bai! Iazko txapeldunak aurrez aurre. Erika aurrelaria, Arai atzelaria. Asteburu honetan, Zumaian, kluben arteko partida jokatu eta irabazi egin zuten. Aurkariak Elaia eta Frida izan ziren, errebote zaila eraman du. Erikak ezker hormaz lagunduta. Elena. Txaparen gainean oztu tanto. Oskarrena. Bai, ondo, buruz gain pasau dau maia lehen, eta gero aurrien topau dau. Eta basko arriskau barik, abiadura ondixaz moztu eta tantu. Johan Sorozabal, Gabón. Gabón. ¿Qué tal estás? Muy bien. Bueno, 5-2 en el marcador. Acaban de empezar. ¿Cómo las ves? Que están con los nervios, creo, un poco, pero hemos visto los semifinales que están jugando muy bien a la pelota y entonces esperemos ver un buen partido. Johan, tú te enfrentarás a Aritz Erquiaga. ¿Será la primera vez que os enfrentáis en toda la cancha? En mano a mano sí, creo que es la primera vez. Entonces vamos a ver lo que pasa en el partido. Johan, Aritz es el vigente campeón. No sé si eso te motiva o te supone una presión extra. No presión, me motiva más, que quiero ganar y que gana Aritz no me importa, que yo quiero ganar hoy. ¿Cuál es la clave para poder ganar hoy a Aritz? Que dominar el tanto en mano a mano es la llave, ponerle atrás y que siempre está en defensa para no que remata y es la llave. Eskerrik asko Johan eta zorte on. Gracias. 5-3 markagailua. 9. tantoa jokoan. Elena Barrenetxak aurre hartu nahi. Pilota atzeratu, Zabaletik, Maialenek. Bildu eskubiz. Arai. Errebotera bidean jarri. Maialen. Oso seguruak dira bi atzelariak. Pilota gutxi galtzen dituzten horietakoak. Errebes ezkarri da azkenean Zabalean. Arai Lejardi, bazekien nora joango zitzaien pilota eta pauso bat atzera eman du. Erikak jokoan bera sartzeko. Bila, erasoan hasiko da orain. Ederra doa, tanto. Lehen Ibonek esan digu, lehen da biziko tanto egin duenean, lehen da biziko final aurrekoan Araidi lota horiekin egin ziotela eta ekarriz eta entzuten ari ginen bitartean, horrelaxe lortu dute bigarrena horiek eta oraintxe hirugarrena. Bai, ez, Erika perrebez edarra dauke, eta laster botatzen daue antzerako posturian aldotza buruz gain pasau, zein hainketara bota. Eta orduan barai ez da, bileroso ez daki nora jongo den, da kasu honetan ja itza separe bat tantu mota honetan. Así que hori konturetuko zan Erika, eta uste dut amenik aurra asko mogitzen ikusiko gule bat atzera, beste bat moztxu hau. Berdintzeko aukera daukate Erikak eta Maialenek. Bera egin dio pilotak eta eskatu Maialenek. Beharritxuarrak baztertu egin nahi Elena. Laura Katzia parte hartzen peloteoan. Errebotea Erikak eraman. Zabalean Elenak erasoan hasteko moduko pilota. Askiratzu egin duen Erikak, baina kanpora joan zaio. Lastima.
pelota zaila sartu eta gero bukaera ona ez izaten. Bai, ez, oso zaila izen da pelota hori sartzie, eskerparetan ondo bastartut ere bota belenak, eta gero ezin zen dago geratu ondo eta kanpora joako. Sake luzea. Lehen beste bat bazuen, hau bigarrena du. Emakumeen Winter Series finala ikusten ari gara. Durangoko Ezkurdi jai alai pilotalekuan. Endez gainezka. Giro aparta, ea partidak berak ere. Ez beste, ematen dien pilotazalei. Bigarren sakea ondo gurutzatu du. Maialen, azpitik. Txarra doa bai. Ondo sartu du Helenak. Ez, salto egin dio. Garbi ikusi dugu gure parean zegoen. Eta Xeber epaileak ere ez du zalantza izpirik izan. Bai, nahiko argi boti motza, horratzeko paretien oso urrun hartu dugu pelotie eta ezin geratu ondo da eta urten iako. Eta lehena momentuz oso ondo, ikuste hot, oso zentraute, aukerak eta onak hartzen eta pelota gitxi faietan. Herriko Gorriaz jokatzen ari den bikote aurretik orain arte. Ez dituzte harrapatu, partida hasieratik aurrea hartu dietenetik. Atzera Eskubiz Araik. Maialen. Uste baino barrurako sartu zaio Helenari. Atzelarien arteko jokoa. Maialen. Arai, hormatik ateratako pilota. Altura Larregi eman. Gora joan zaio, 8-4, partida erdira iritsi dira, alde polita lortu dute Helenak eta Araik. Eta Johan Sorozabal entzun dugu, oraintxe, eta Aritz Erkiaga daukago aldamenean. Aritz, Gabon. Gabon. Ze gorputzalderekin etorri zara gaur frontoira? Ondo, gogotzu, beste final baten, papelona itxeko eta neure joko bat agateko. Egungo txapelduna zara, horrek presiorik suposatzen aldu? Presioi beti irabazteko presioi eta gogu ez da, baina Johanen kontra baiztote hemen jokatu, iasi ez aurten, eta zela juten da partidu eta Saki izango da garrantzitsue. Johan bezalako puntista bati nola jokatu behar zaio? Saki luze ataraz, errebez indartzu duko, baina atzetik jokatzen badau, da ez bada sartetan txula, sale ingozte. Orduan ezakia, zegominaz, berak ataraten da benin semifinaletan oso ondo ataraban, eskerreko hormara ipini bikotzete errestue, eta bere errebez indartzue, hortxe faieten badau. Eskerrik asko, Aritz, zorte hon. Bale, eskerrik asko. Aritz Erkiaga, buruz-buruko txapelketa ofizialeko irabazlea eta baita torneo honetako ere, iaz, lehen da biziko edizioa. Berak irabazi zuen, aurten favoritoa da, baina lehen esan dugun moduan kantxan erakutsi beharko du ustezko nagusitasuna. Atain, Erikaren aita aldageletatik oraintxe itzuli da, zer esan ote dio Ibon? Bai, nik uste dut esango txalapur bat minioitzeko badaula, lehen zan dugune hainketara mobidu pelotie, errebesaz jokatu eta batatzeko paretera, beste bat hainketara, nik uste dut hor dira biela gauzia. Ea, Ibon, ze esaten digun berak, Josu Mugarte Gabon. Gabon. Ze aholku eman diozu orain Erikari? Ontxe azten da la partidu, nerviosatxo ikustu dut gaur, besta edarra pasa, euskola junbari gatuako, baina, emotzeu pare bat aspirina lehen da, ia, bulti mototzen da, ontxe azten da partidu, da, ia, jokun sartzen izen izirri apurtxo bat botateko. Eskerrik asko Josu. Zeuei, venga. Eko esan du Josuk, eskolara joan gabe etxean gelditu dela, eta hori behar bada tentsioak eta urdubitasunak egindako zerbait izango da Ibon. Bai, nik uste eta apur bat, olako partidu garrantzitsu dugu esunin, beti nerbixuk horrek itxosuz, eta segun ez lan dukezun gabaz, espoz ondo loitzen, ondo deskantzau barik eta azken baten igerritxezu. Batez be partida zieran, gero partidu junala, berak esan da bemun, izer dixe botaten haziala, sartzeza partiduen eta nerbixo horrek lasaitzen juten di, baina, azier izaten da gogorra. Hau, Araik utsegindakoa izan da. Bai, eskuskuen eukidok, ez dugu inungo arazorik sartzeko hasiera baten, baina ez dugu sartu, eta gitxitzen ikustegu, mota honetako pelota erretzak utze egiten Araik.
Lehen da bizikoa du, beste atzelariak Maialenek ere bat galdu du. Erikak 3. 3 horietatik 2, sakez. Seigarren tantoaren bila Erika. Eta Maialen, 9. nahi dute Elenak eta Araik. Maialen. Arai. Erika 8. kuadro parean. Pilotari indartsua da. Eta badaki hortik ere atzean jarditzakeela. Maialen Aldazabal. Elena. Bizi. Ote egin baino lehen ondo Maialen. Arai. Maialen. 13. pilotaka da. Gainarteko tantorik luzeena doa. Elena. Eskubiz orain Maialenek. Oinetara aire zarrapa ez dezan. Arai. Eraso betean dabiltza orain. Gorriak. Erika. Ezker horma ikutu, baina gehiegi zabaldu. Eta kanpora joan da. 9 eta 5, 16 pilotaka da jo behar izan dituzte. Saria lortzeko. Bai, tanto pelota haue, tanto gogorra. Gitxik dominetan jondie Elena eta Arai, eta azkenien horiek lortu tanto itxik. Baina, bueno, hori ona jun izen bazan, ez dakit, tanto esan izango, ze Elena pentsau baina aurrera jodau botia. Bai. Oso atzean zegoen. Baina gustora entzun du Olaren hotsa. 10. tantoaren bila orain, aurretik doazenak. Erika, zer egingo du, gehiegi jetxi du, indarrez egokin norabidea ere bai, baina altura pixka bat falta izan zaio. Bai, txapaga ingainien asko txua justau dau, txapara, bota ona izan bazan, normalien tanto izango esan, ze ondo bota eta inderra ondo izaskun da, baina justo txapara joako. Bikote gaur arratsaldean Erikak berak beste sari bat jaso du Bilbon, etorkizuneko kirolarien saria, eta orten bera izan da sarituetako bat. Ez du joaterik izan, gaur hemen egon behartzuelako, baina saria bikoitza izan liteke gaur. Hemengoa jasoko du, irabazten baldin badu. Eta txapez azpaldin bada, azte txapeldunaren oroigarria ere eramango du. Markinez Xemina, 6 eta 10. Momentuz, jokoen ez da bizagintzen edo olako segurtasunik transmititzen, baina markagailuen lau tantora da, zondiok set honetan bizi-biziki daz, eta pixkate izerri xebotaten azten badi eta partidan sartzen, ondiok zeta estutu aldabe. Arai. Erika. Eskubitz sartu da orain. Ez du asmatu, Elena piparetat, harrapatu, baina erori egin saskitik. 11 eta 7, Irangarrak egindako piparetak eman die tantoa Gorriei. Bai, ondo bota dagoen, heldu inda Erika, baina ez da txartu botatako hormaiko izan. Gero hartu dugu, baina sare bigun horreaz ezin geratu, ez daukuzu hori konfiantzi lasai geratzeko eta horre itxikurteako. Bostantoko zulo polita da, garai honetarako 15 baita, lehen da biziko joko hau. Arai. Erika. Errebote garbia izango da, lana Elenaren zat, eskubiz ondo. Beste bat, baina goragi. Ezker ermatik gora eta errebote gaineko sarea ere joditu biak, 12 eta 6. Hauai, Ibon aintzat hartzeko moduko aldea dela. Bai, hori izan dut netenik segidu nitxue beste irutanto Elenak eta Arai, eta momentu segurtasun handixaz eta zeta hau aurrera eruteko itxuriaz. Bueno, eta berria finalean, orain arte txapelketa honetako finala jokatu ez duen bakarra Elena da, etxekoa, baina nik uste lasaien edo bera dagoela eta ausarten ere bai. Bai, ikusten gu bere zenbaki xepe, bostanto eginak, bakarra galdue, eta jokuen oso segurtasun handuxe eta lasaitasun handuxe transmititzen dabil. Erika. Errebotean Elena, errebes ez orain, ondo. Maialen.
Arai. Erika. Indarri karagarria du besoan eta begira nun jarri duen zainen errez. Orain. Gudiker Alberdi daukagu ondoan. Durangoko jaialaiko lehendakaria Gudiker Gabon. Gabon, ane. Barkatu. Gudiker, zer moduz ikusten duzu zuen pilotaria? Oso ondo, kriston maila moten dabil gaur, ia ondo hasi da, baina ia hobeto amaitzen da txapela etxien gelditzen da. Beno, beste urte betez apustu egin duzue, beste behin ere, eta sekulako erantzuna izan du jendearen aldetik. Lehenengo ekitaldian 500 sarrera saldu ziren, bigarrenean sarrera oso gutxi gelditu ziren lehiatian, eta gaur guztia salduta. Bueno, jendearen erantzuna oso ona izaten ari da. Nik uste dut igezko txapelketak zer ikusi handize daukela, maila oso ona emoen neskak. Da urten igerten da ondino be, hobeto da bizela, ja esperientzia gitzago hartute, da, joko maila eurek oso gazti edie, eta urtien igerten da, kriston mejorizi eitzen da bizela. Eskerrik asko Gudiker eta jarraitu lanean. Zeuri, ane, eskerrik asko. 14-6, azken tantuaren bila joko honetan, Elena eta Arai. Durangarrak, pelota gaiztoa jarriatzean, Maialen. Elena, eskuiz posturarik engainatu, atzean jarri, Maialen. Pasa egingo du eta pelota gaizto beldituko zaio oso Arairi, kantoa Berritxuarrak 7-14. Kanto barra Maialenek, Elena aurrera junde onda pelotien bile, petzete bane zabetxua gotako bala, edo aurrien boti eraitxera jongo zala, baina onda aprobetxago frontize, buruz gain pasau Elena eta Araikatzin ezin hartu. Tranquil. Arai, kantxaren erdian, errebesez, beti gora. Maialen. Atzina! Elena. Goizio! Maialen. Isok, goizino. Topau! Oki abazuen. Araik pelota eskatu eta Topau! errebesez atzeratzeko. Ondo. Opa esan dio eta azkenean bat egin du pilotarekin Erikak. Eta nagusitzen ari dira kantoan. Txapa jodu Araik. Zigarrena. Horientzat. Da, honek, errenkada honek ondo torrekoako, Erikai eta Maialen nahi. Naiz eta zetau neko zai euki, ointanto batzuk eitxie, oso importanti da, urrengoko zetera, pixka konfixantziaz eta partiduen sartute heltzeko. Erikaren sakea. Arai. Bakarrik! Airez. Araik. Zeu! Eskubizoren Erika. Ondo jarritakoa. Iritsi baina urroste egin dio 9 eta 14 ondo Erika. Bai, ondo pilota zaie jarritze adei. Ondo bastartute eta bixen bitxartera bota dau. Meritxuko tantu Erika. Arazoa, gitu sakearekin, bat motxa dabil, nahiko motxataten dabil. Baka goizino! Estabil boti dabil, apur bat aldre bezataten eta horre txikataten dabil. Saltu! Arai! Kazaila sartu du zabalean. Maialen. Isok! Azpitik, igorritako pilota hori, Araik errepatu. Maialen. Egitu tanto jarraian egin dituzte, atzetik doazenek, gehiago nahi dituzte. Besteak beste. Konfiantza apur bat hartu. Eta bigarren setari hobeto ekiteko, baina ez dut oraindik galdutzat eman hau. Naiz eta oso atzetik doazen. Sartu aire! Maialen Aldazabal. Aire! Venga, Elena. Elena. Aire! Berriz Elena saiatuko da, ez? Utsi egin behar izan dio Arairi. Bakarrik! Erika, egondu xamar saltu! egin dio deiadar, baina iritsi da Erika eta kantoa errebotean nortu du gainera. Hau eta utzeko partziala
gero eta gertuago, nahiz eta horrendik lau tantoko zuloa dagoen. Bai, baina jokuen hobekuntza handiz ikusi dugu, Baina ikuste dugu Erika jokuen sartzen da momentuen arriskoa handiz eitzen da bela, hori botere horreaz ontxe atzeko zurure, ontxe hainketara eskumiaz bai mine eitzen dago, eta egiz esan asko betu di Maialen da Erika. Erika. Gora. Bai, ez da geratu horrek zesta barruen boti emotza, ez da geratu peloti eta oixetxu joako zuzenien gora. Lehen da biziko jokoa, Elena Barrenetxeak eta Araile Jardik irabazi dute. Hitz pare bat kenduko dizkio Anek lehena irabazi duten bietako bati. Elena, segurtasun eta lasaitasun handia erakutsi duzu lehen setonetan. Bueno, hasieran bai ez. Guztot amala usei junga dela, baina ikusi azeran aldabien egin tantuak eta ze gaitasun daukien tantu gehitzeko. Azken txampan zer gertatu da zeta iztea hainbeste kostatzeko? Ez da egin, nik uste eurek partidu izartu izela, tranquila jokatu da bela, gube bai palo batzuk egin guztontok, eta horrek 10 eraino eruti eurei tokau jakue. Animo bigarrenean, sorteon. Eskerrik asko. Animatuago sartuko ziren aldageletara, lehen da biziko set honetako azken txampan, sensaziorik onenak topatu eta gero, bai Erikak eta baita Maialenek ere 7 tanto egin ditu etxeko pilotariak, Elena Barrenetxeak eta bakarra galdu atzean 3, Ormabikoak eginda 2 eta sakez 1. Erika Mugartegik datu onak izan ohi ditu, gaurkoak ez dira orain arte hainonak, 6 egindako eta 7 galdutako. Araik egindakorik ez du, galdutakoak 2. Eta Maialen Aldazabalek eginak 1, eskubiz, pelota errebotean jarri du, eta galduta beste 1. 152 pilotaka da, jo dituzte, lauren artean 25 minutu iraundu lehen da biziko setak. Hortxe dituzue pilotariak, bigarrena bokatzera ateratzeko prest. Orain arte 2 partidak 2 setetan erabaki dira, bilokotan. Baina gaurkoak izan dezake behar bada 3. jokatu beharra. Azken txampan ikusi ditugun tantoak ikusita egon. Bai, honek ikusi gogu Erika eta Maialen, zelan jokuen gaurko etorri zen eta errekadatxo bat indabe tanto batzuk, nahiz eta aurretik oso abantaia handixaz juntzen bestie, ez dutzie lortu dabe, eta tonika edo dinamika horretan jarraitzen badabe, bigarren setien joko era horreaz, zeta irabazteko aukerak ukotxue, eta horreaz desenpatera. Elenaren hitzetan ere, kezka puntxu bat ere ikusi dugu. Horrek esan dugu lasaitu egin dira eta erakutsi dute tantoak erraz egin ditzaketela. Eta horrek esan dugu ja bigarrenean pentsatzen hasita zegoela. Bai, igule estrategizin aldaketan bat ikusiko dugu. Eurek pelota bizixe zamarra eta da belengo zetien. Oin ikusitxe Erika zelako mineitzen da binen pelota bizixaz, arairi haintxe haiketara bota eta ontxe gainetik pasa hori. Pelota motelaz gatxau da mota horretako tanto egeitxi. Igule material altuko dabe eta pelote utzera jokatu. Pixkate bigarrez eta jokue moteldu eta euren baliabidik eixera utxeko. Gule hortik jungo di euren taktikak. Epaileak aldageletara bidean ikusi ditugu, izan ere, aspaldi xamar zai daude kantxan bertan, Erika eta Maialen hauek lehen bailen nahi dute bigarrena jokatzen hasi. Markagailuak beste norabideren bat hartzen ote duen, hortxe duzue Josu Mugartegi alabarekin. Hoxe dinamika ja ondi ez, eure bigerri da bezala, hobetu dizen eta holan zauzenin normalien urrengoko honek geldialdixek edo paroiek ez di ondo torten, nahi izetezu jarreixen hazioztabe eta dinamika hori aldanik eta pixkorrena jarri martxan. Beste bikotea berriz, aldageletan. Horkariak urduri jartzeko asmoz edo, baina nik uste agortu dela. Hemen da ez da, beste munduko dinote berretan da, ez estie lotzen edo arregletan, baina ez da inorkun euren eskera. Baina Trastuerkiaga eta Xeber dira epaileak ere ala dei egin gidete kantxara sar daitezen. Emakumeen Winter Serieseko bigarren ekitaldia dugu. Estrenekoa joan den urtekoa izan zen arrakastatu oso.
Aurten ere beste 3 jaialdiko egutiegia antolatu dute. Eta jendea pozik gustora zenbat urrats egin dituzten urte betean bertatik bertara ikusiz. Antxeratu dira Elena eta Arai. Eta oraingoz ez dirudi pilotarik aldatzeko asmorik dutenik. Lehen erabili dutena eskatu diote epaileari. Bai, momentuz jarraitza die zeuren pelotiaz. Igule aurrera junalda ikusten badabe Erika azkenengo tantuta modoko mineitzen dabilela, igule aldaketan bat ikusiko du. Elena Barrenetxea. Bigarren jokoa abian jartzeko pronto. Hasi da bigarrena. Ondo sakean. Maialen. Arai. Erika. Ondo. Erika bigarrena jarraian. Elena, ondo lagundu dio Arairi azken bi pilotakadeetan. Maialen gurutzatu, Orman jarri pilota, tanto. Bikote, Aitor Lejardi daukagu aldamenean, Arairen aita, Aitor Gabon. Bai, Gabon. Eurekin luze hitz egin duzu, zer esan diezu? Bueno, aholku txiki, ez da urritik esan dago zindanak, eta hoin aldana itxeko, tranquilo jokatzeko eta bauizeko osatzeko, egunaz. Lehen setean zer moduz ikusi dituzu? Opari asko alde bizitatik, eta ondo, ritmo kosta hastia, baina, politxo. Aitor, hemen aldamenean dugun Iñaki Osagoikoetxeak esan berri digu, bera Italira joateko arrazoietako bat, zuzeu izan zinela? Ni esan arrazoia, hori berezku ekarri ban honek, baina bai, alkarrekin bere estoleren gurti egin duen, beran hasiera eta nire zabukoari izen zan, urte poli bat, bisontzako, eta, bai, hola intzen zan bai. Eskerrik asko Aitor eta jarraitu gozatuen. Bale, eskerrik asko zeuei. Gora, Erikaren pilotaka da, ez erormatik gora. Eskotak gertatzen ari zaio, pilotaka da indartsuak jo, baina goia jo, edo ezker hormatik gora, oen bezala, txapa. Bai, nik uste dut horretan ez tablak ondo geratu berak nahi dagoen beste, horre probate bera botaten, edo frontizerritxen joterako esperantziaz, baina gora joteako, eta hor aurretik goixen joten mozu frontizien, ziztu bizizien joten da eskerreko goiko pareto horretara. Venga, Elena. Erreboteatu Elenak. Erikak moztu, tanto. Eta bat. Lehen gabiziko jokoan beste bat izan du, zabalerago indarra handiz. Pelota txikitzera joan dena, ark txapa jodu, baina hau zuzenbideen atzeratutako pilota izan da, eta denborarik ez du eman, behar bezala jartzeko Arairi. 2-1. Aire, zeuk. Elena. Maialen. Aire. Elena. Lana Erikaren zatorain. Aire, ondo errebotean. Elena. Aire, Maialen. Toki gutxi zuen, baina ondo moldatu da. Bixok. Maialen Aldazabal. Arai. Ederki gurtzatutakoa, ondo Erika. Nagusitzen urdinak hasiko dira, eta zaila gelditu du. Arai. Aire. Elena. Inorkeztu argi, mendean hartzen inor. Denek izan dituzte aukera, pelota gaiztotu egingo zaio Arairi, azte jauzia egin duen, bipareta hortik, oso ona. Orain arteko kantorik onena Arairen bipareta. Bai, oso ondo junda, bote korrido, bere lekorik onenien hartu dugu pelotie, eta ondo geratu, eta ormabikue, ondo zabaldu eraitxe, tanto oso ona. Aire. Maialen. Arai. Zabaleratu egin da pilota, tanto. Bai, eskuen, eukideu, ez da inungo zailtasunik pelota horre, baina jauzi dago.
Txokoan zegoen eta pelotak ertza jotuenean zabaldu eginda eta abiatu egin behar izan du, baina ondo egitzu dela. Iruditu zaigu, 3 eta 2 gorri. Aire. Maialen. Venga. Elena. Sartu aire. Aire. Maialen. Atzera berriro. Eskubiz berritxurra. Bixok. Arai, uste baino atzerago. Etorri zaio pilota. Erikaren txanda izan liteke. Hor da, sartu da jokoan. Bote egin arazi. Hortxe egiten ari da min. Iruna. Bai, eskumiaz da, bai errebesaz, hainketara botatetzan nien edo bere gandik urbile botau eraitzen da benin, hor txitxetza araidi mine, eta tanto batzuk eitxe lortu dabe era horretan. Hirugarren berdinketa jarraian, 2. joko honetan. Lehen da bizikoan, bat bera ere ez dugu izan beti aurretik, Elena eta Arai izan baitira. Venga, tranquil, kendu. Erika, aztertuta zikoan pilota hori, ezin hormatik atera, laugarrena, Elena eta Arairentzat. Bai, leku oso zaien jarritza Araik. Elena Barrenetxea. Maialen. Bixok, aire. Elena. Aire, goizeno. Arai. Maialen. Aire. Elena, hauso bat aurrera eginda. Aire. Maialen. Aire. Errebesez kantxaren erdian Durangarra. Aire. Atzetik ondo erantzun dio. Pelota arrotuz. Maialenek. Elena, tokitxarrera da dijoa, ondo Erika. Arai, errebesez. Arai. Indartsua, azken pelotaka da hau, erantzunik gabe gelditu den arte, ondo baztertutakoa, 5 eta 3. Bai, Araik pilotaka da dana botatetxu intenzinoiaz, igerritxako ez dago botatearen, baizik eta txogotakotzat aurreratxua, ontsa atzeratxua, ontsa bastartu. Igerritxako oso maila handiko pelotara itxi da eta gaur ben maila hori erakusten dabe. Sartu egin du sake hori eta tanto. Pelota bizia dago, baina Arginer da jarri duen tokian alako bote egin dezan. Bai, ondo aprobetxau dau, boti zazpitxik oso urbil erain eta Maialenek horre heldu da, baina paretan kontra ja zestiaz horrezin zen da geratu. Erika, gehiagi, gora joango zaio. Zazpi eta 3, ondo hasi dira, baina okertzen ari dira. Bai, ez dabe, apur bat hori dabe, piskaka partidutik urten edo utz batzuk egintxue bebai, bestie bebai pelota zaila jarritxe, baina gero urepe utzen bierrez bezanak egin dabe, momento nien egon zenin, hor txartu da bantaia, ia buelti emoti lortzen bada berriko. Takatu hor! Erika, bai, dartxu errebotean, Elena, baina arte errebote guztiak eraman dituzte bi aurrelariek. Maialen, gainetik. 4 eta 7. Bai, horra apur bat komunikazio hori ukidabe, pentsute ban Elena Arai jarritxe guela, eta ez da apur bat, ez da gone onbidauen lekuen. Eta burtutain. Aurkarien pilotarekin jokatuko dute hurrengo tantoa. Venga, ba, Erika katerako du sakea. Venga, tranquil. Atzina! Arai. Maialen. Bixok, aire. Venga, Elena. Elena. Aire. Ondo. Zeu. Gainean da, justu. Elena karrapatu.
Errebesez ondo Erika. Libre, libre! Ba, Erika! Sartzeko agindu dio atzelariak, sartu, pelota atzean gaizto jarri, nola aterako da, oso gaizto. Ikusten zen, zeraman abiadura eta norabidearekin, komediak izango zituztela eramateko. Bai, eta Erikak eta Maialen ikustu pelota galdaketin da bela, ba, Erikak mota honetako pelotiaz, pelota bixaz minazko itxen dau, oso boteretzu da, eta pelota bixizaz bapur baten norabide arraruek arailekutik ata, edo bixen bitxarteko utzune horrek topau, buruz gain topau, eta ba, horti nahi dabe jo, eta ba, apur bate beste bikotia oso sendo da biena, ba, beren jokutik atara. Libre! Sake luzea, Erikak. Eskubiz harrapatu. Atzera, tokitxarrera, tanto. 6 eta 7. Asmatu, indutela ematen du pilota aldaketaren. Bai, izke ikusitzen da, hartzen da benin Erikak, ez diz, bape beroso goten ez Elena ez da arai, esatetzuten mogun, leko bartitik antzerako postura baten aldotzu ainketara bota, edo buruz gain pasau, eta hori oso deserosu da, ez, eta mota honetan, ba, oin errenkadatzu batzu egin dabe, eta bueltan daz. Sakez, 7. 4 eta utzeko partziala lortu dute horiek. Eta bizia dago, baina ikusi duzuen nun jarri duen iaia 7. kuadro pareko marra horretan. Oso antzeko sake atera du Elena Garestian. Atzetik aurrera etorri eta harrapatu dituzte 7. zenbakian. Erika. Aire sartu! Arai. Bakarrik! Erika. Aire, zelan, vale. Venga, Elena. Gainetik pasako du. Aztez piztu hartu duen pilota horrek. Eta Ibon, ez ustean, bat bestearen atzetik, oso azkar gainera, 5 tanto egin dituzte. Bai, ez dakit esan bodotze kanpotik emondan aholku izendan pelota aldaketa hori, edo eurek hartu eben erabakixe, baina nabarmen, oso erabaki hona izan da, eta ba, buelti emoti lortu dabe. Ander Bilbao daukagu gurekin aldamenean, Maialenen entrenatzaia besteak beste, eta une oro Ander zuri begira harrapatzen dugu. Bai, oso nerviosa da neskak, ez dakiz zerrein, Elena darai oso ondo dabiz, lehenko partidun oso ondo bilidi, guri nerviosa, da ontsi itxuri, buelta motetzien bizkata, ia bizkate berotzen izen. Ander, bigarren set honetan, 3 joan dira, ondoren 7 eta 3 atzetik, eta 8 eta 7 atxedenera. Badirudi pixkanaka ari direla markagailua irauli, eta eurak ere hobeto sentitzen, ezta? Bai, itxuri gaina pelotik amixo dabe, euren peloteta dabe, Erika sakia soboto dabil, Luzia, da hor txasi dominetan, ia holan segitzen dabe, nepora guztin. Zer aldatu behar dute? Zerbait aldatu behar badin badute? Ez, eure tranquildu bide, porque joku bauki ebisek. Da, eutzi da irabazi. Eskerrik asko, Ander. Ega, mi esker. Atxeden hartzera sartu dira barrura pilotariak, eta behar bada, datuetan azpimarragarriena, Ibon, oso pilota gutxi galtzen duen pilotariak, Erikak, 9 huts egin dituela eta hori ez da batere normala. Bai, batez hor eukitxu momentu batzuk, partido hasieran galdutxu mordo bat, eta gero hor momentu baten bai pare bat iru. Eta hor da, igulet ezberdintasune ez, lehenko zeteko abantaia horraz irabaztie Elenak eta Arai, hortik etorriko da, zutu horrega itxize argi erakusten da, mine moten dauzela, badaukiela aukerie mine eitxie lortzeko aurkarixei, eta hor da desberdintasune, eta hori momentu honetan bizkate zentrau dizenien eta euren joku etopo da benien, ziztu bizixen indabe buelti emone markagaioei, eta deskantzure aurretik heldu. 8 eta 7 horiak aurre hartuta dira, alde txikia, lehen da bizikoa, bestek irabazi dute, Elena Barrenetxeak eta Arai Lejardik, beraz, bigarren honek, lehen da bizikoak, baino emozio gehiago izango duela ematen du, orain arte binipein, alaxe dauka, Ander Bilbao, elkarrezketa egin ondoren, bere pilotariak animatzera eta lasaitzera batipak bere hitzetan. Bai, baina, alkarrezketak ikusitxe, ez dakit eurek pelotarixek edo entrenatzaileek zeintzu dauzan urdurixaz, bai Aitor da, bai Ander urduri ikusi di, azken baten argi da ze garrantziko txapelketa dan,
zelako fontoie beteta eta zelako emozio asko dauzan eta ikusi da hori. Ibon ikuste dute entrenatzaileak eurak are urduriago daudela. Bai, ezta. Bai. Lau pilotariak kantxan, epaileak euren tokietara badoaz. Eta Erika harrapatu duen da onari jarraipena emateko asmoz. Arai. Hora egin dio pilota, baina harrapatu du. Uste baino gehiago, atzeratu baldin bada ere. Erika gerrebote ingurura. Eskubiz. Oso atzetik Arai. Erika. Arai. Bakarrik! Baina hartu du ardura. Azken tantoetan. Eskatu orain Maialenek. Elena jokoz kanpo gelditu da. Bai, horra ziren, nabarmen onda bera pilotak da gixenaz bera, ikusin da jokuen sartzen, eta azkena tantuetan bardin duen da, ja Erikak justo bitxu, momentu honetan bera beste pilotak da, ze igerri da, zelan Erika jokuen sartu den asko begixa. Maialen Aldazabal. Aire sartzeko esan dio, baina toke txarrera botatako pilota zen. Bederatzi eta zazpi. 6 tanto egin dituzte jarraian horiek, 3-tik 9 joan dira oraingoz. 3 ordu laurden oraintxe, finala abian jarri dutenetik. Elena. Errestoarekin hasi da agintzen. Beste pelotak ada bat, Durangarrak. Atzerago. Tokia aurkitu du. Esoa luzatzeko eta biparetaz, nahiz eta berak nahi zuen tokira ez duen bideratu, indar handia zeraman eta salduko zegoen zabalean Erika. Bai, ja, pentsatu, hasiera baten gehiago zabaldu bida bela, emote bane zabalera goela, azkeninen korputzera torriako, barrure sartu da eta ezin zen dugu. Da hor, pixkateren apur bat momentu leko honien hartu dugu, baina pixka ja desesperazioen nahi bau, esos alan edolan aurkarixan erratxi apurtu eta bota indau konpixantza denaz. Erika pelotakada indartsua, tanto. Gutxi iraundu. Elenaren eskuetan sakeak. Horrelakoetan Ibon, pentsatu beharko dute, hain ondo jokatzen ari badira aurkaria pelota biziarekin, ez zote da konbeni beste ateratzera. Bai, nik ezagot, zeta zieran, igual ikusiko era horretako aldaketa Elena eta Arainen gandik, baina ez da behin, ez? Da nik uste dut, oinargi dauela, igule zeo zerraldatu dauela, eta hori izango zen peloti aldatu, jokuen moteldu, argi da pelota bizizaz Erika kristolako mine ditzen dauela, eta hori ekiditzeko eraik errezena da, pilota barrixata, eta pelote ora jokatu. Beste tanto bat Erikak atzean, den galdu dituenak, gainditu ditu orain egindakoekin. Azkeneko partziala harrigarria izan da, 8-batekoa, eta tanto gehienak Erikak indarraren poderioz egindakoak izan dira. Nik uste aldatuko dutela pilota tanto egiten baldin badute. Bai, nik momentu honetan bentsatu dira aldatuko da. Elenak agian sakearekin nin egiteko esperantza izango zuen luze sakatuta, baina ez baitu luze sakatu, errestoa Erikak hartu dio, eta berehala amaitu du tantoa Markina seme indarrak. Araile jardi. Bote handia egin dio. Uste baino handiagoa. Eta orain, uste baino beherago, ondo Elena. Bote laster. Maialen. Arai. Maialen. Elena, hortxe du aukera. Zerbait egiten hasteko. Eta zaila atera du hormatik Maialenek. Arai. Maialen. Eskubiz Arai.
Erika Erne. Maialen. Aspaldiko partez, tanto luzea. Arai. Erika sartuko da jokoan, martxa bat gehiago. Sartu nahiko du, begira nun jarri duen pilota. Ondo Arai. Hautzi eginda sartu du saskian. Beste bat, Erikarentzat, bipareta. Azte bipareta. Ikaragarria. Darra, Erika, ja beste Erika bat ikusten gabiz. Beste konfixantza bataz, esken baten mineitzen dagoela ikusten dago, eta horrek konfixantzia motetzu. Eta kasu honetan, ondo topado batzien botatie, bera hiri eskure botatie laugarren kuadro horretan, eta hartu dago erabakixe hormaiko botateko, eta ezin hogoteko dago. Kolore hori hartu du, bigarren joko honek, baina asko falta da oraindik. Tantoa, aurkariek egin dute 9 eta 12. Elaia Gogenola daukago aldamenean, Elaia Gabon. Gabon. Urduritasunez, ari zara kanpotik partida jarraitzen, ez da? Bai, jo, barru nerviosa gotea, baina kanpun igual ondino txartua etxekuk animetan, eta bueno. Zeitxura hartzen diozu partida honi? Bueno, lehengoz eta ikusia hau errezkundala, bikote horixe nerviosa ikusia, baina bueno, bigarren inbuelti emotze, oin eurek doiez aurretik da, ia 3. bat egoten dan. Elaia, gaur sarrera guztiak salduta daude. Bai, jo, ikusten da ez, frontoi egor arte beteta, zarrerak beteta fronto kanpu hasi aurretik beteta gonda, da aberazgarri ez, holan gradigor arte beteta ikusi alizeti. Zorionak, Elaia, zuek egin duzuelako posible, gaur dena horrela egotea. Zorionak. Eskerrik asko. Erritxuarra, Elaia. Maialen Aldazabal animatzera etorrita, besteak beste. 13 eta 9. Erikaren sakea. Eta ez da galdatu peloti, Ez. Barreina jarretxu eta segidu egin ditze kantua. Ondo Maialen. Maialen Aldazabal, bote egingo dio, ondo Elena. Aire! Maialen. Atzelariek. Bi pelota galdu dituzte soilik. Arai. Ondo. Eskubiz orain Maialen. Elenak ezin sartu. Arai. Erika. Beste egur bat erakusten ari da sartzen den bakoitzean. Galtzaile ibili da oso, baina neurri hartu dio partidari egin zaila zen. Hauzi egin eta ala ere ez da ondo iritsi. 10 eta 13. Bai, neko abiaduraz errebotea daude Helenak eta buruz gain pasautza Erikai eta ezin heldu. Sakeak garrantzi handia du Helenaren kasuan. Erikarik kentzen baldin badio. Asko aurreatu izango du. Sake ona. Azkitik edagitako pilota hori, huts egin du Helenak. 14garrena hori entzat. Bai, pelota mota horrek ez di askotan erretza egizeten, lan jausten doi esenak, hor bebetik etortzen di, eta ez da erretza egizeten kalkuletien hori datorren. Eta hori, pasago. Hirugarren pilota, eta behar baldin bada azkeneko hori. Erikaren, azken sakea, bigarren joko honetan. Altura zerantzun dio Araik, ondo Erika. Arai. Ondo, begira nun jarri duen, tanto izango da. Bai. Ez zuen espero Erikak, hain altura handiz, hainbeste atzeratuko zuenik. 11 eta 14. Bai, gaina buruz gaini pasau eta eskerparetien ipini, meritxoko tantua. Helenaren sakea, boterekin ez du asmatu, baina gero bai. Balekoa izan da. Maialen, begira, hortxe bukatu da bigarrena, hirugarrenera jo beharko dute lau pilotariek. 15 eta 10 amaitu da alde batera lehen da bizikoa, 15 eta 11 bestera, hirugarrenak erabakiko duan, Maialen, bigarren setean askoz ere hobeto aritu zarete. Bai, unik uste dut, asko dependidu dana izan dara pelota bizixat hau,
Orduan erikape guztorua jokatzen ibili da hortxek egin dau aurra juti markadori. Orain berriro ere utxetik hasten zarete. Bai, on ja 0-0 ga, amentxe honetxestetak dependitzen daudana, zike ia suerte pixkada zirabazte hauen. Zorte hon, Maialen. Eskerrik asko. Barrura sartuko dira 4 pilotariak. 10 egindako ditu Elenak, galdutakoak 3. Pilparetaz 3 egin ditu, Durangarrak atzean 3. Sakez 2. Beste sakeren bat agian ikusiko dugu. Azken pilota honekin segitzen balin badute, bai alde batetik edo bestetik. Egindakoak 16, galdutakoak 9 Erikak. Akats gehienak lehen da biziko jokoan egin ditu. Baina zuzendu da eta orain min ikaragarria egiten ari da bera. Bikote, ondo bat atorkizue aldabenean daukat Koba Fernandez Maiztegi, Elenaren ama da, eta partida nola bizitzen ari zaren jakin nahiko genuke, Koba? Bueno, gustora ikusten espektakulo emoten da bizela neskak, oso harro eureta, zeitzen da bizena gaitxik, eta sufritzen be bai, klaro. Emozio handiko partida izaten ari da, 3. setean, kale dobale jokatu beharko dutelako. Bai, hoxe da txarrena, ez da, azkenien bostantutela jokatzen da, eta edo zeinek irabazi leike, baina bueno, ondo da bizdanak, laurek. Elena oso ondo aritu da lehen setean, 2. ere saiatu dira, etxean nola bizi izan duzu guztia, berak eskatu zuen udaletxera bidali zuen hain pustu ere oharra eskatzen mesedez, aldaz ezaten, berrera ikizerezaten frontoia, eta orain ametsa egia bihurtu du. Bai, gutzako oso posgarri zeda, ez da, Durangoko frontoi holan ikusti beteta jentez gainezka, danak zestan alde, eta hori gutzako gauza handi zeda, oso harro. Ba, eskerrik askoko ba, jarraitu partidaz gozatzen. Bai, zeu eskerrak. Gogora ezagun, Elena Barrenetxeak iaz esan zigula udaletxera oharra bidali zuela, esanez mesedez etzegoela, horrela entrenatzerik hemen, frontoia etzegoela baldintza honenetan, berarekin harremanetan jarri ziren udaletik, alkatea, eta behin itxura aldatuta berriro ere hemen jokatzeko aukera izan zuen iaz, eta aurten errepikatzekoa. Zuen alengu. 3. seta jokatzen hasteko prest dira pilotariak. Lehen aipatu dugu entrenatzaileak Urduri zedela. Elaia Ogenolak ere horixe aitortu dugu, baita Elenaren amak ere. Eta Ibonek gertuko batek barruan zegoenean kanpotik nola bizi izaten zuen, edo nola bizi izaten du. Bai, ez normalien hori egixe da, barruen ba jartez Urduri, batez horre hasierako tanto horretan, baina kanpoen zauzenin usteot Urduritza zauzela, ez da zeurezku ez gauzak eitxe eta horrek Urduri jartetzu eta egixe izan kanpotik askotan geisha sufritzen da barrutik baino. Hasi da, 3. 5 tantora izango da. Sake zaila ere mandu atzetik, Maialenek, iatu da berriro, Durangoko aurrelaria, Erritxuerra atzean zigortzen. Ondo, Elena Barrenetxea, libratu du. Goia eta landak izango ditu Erikak ezin eraman. Lehen da bizikoak asko balio du, lehen da bizikoa gorriek egin dute. Bai, ez oin dinamika oso nin etorri di, baina bueno, azkenin desenpateko zeta, baina postantora, hil edo bizikue guztiz aldatu, eta oin ez da favoritorik, ez da zer egitana da zebardin, eta postera dana zurten bida. Sake luzea, 3. Izango da, 3. pasa, margena badu. Eta sakeek eta errestoak garrantzi izango dute, zalantzarik gabe, pelota bizionekin, 3. joko honetan. Laburrantzean atera du, baina ez da sartu Erika. Aire! Huts orain Elenak, bana! Eta tantoa jokoan dagoen bitartean azei xiltasuna nabari den frontoian, horrek ere asko esan nahi du. Bai, tentzinoien nabari da eta dana da asko bizitzen eta asko gozatzen. Erikaren sakea. Lehen pelota aldatu dute, hau biziagoa da. Hau lehen erabili dutena da. Beraz, eta motelarekin Elena eta Arai, eta lehengo biziarekin Erika eta Maialen. Elena! Bederatzean Erika.
Elena ere bere parean oso atzera. Alegia. Ondo Maialen. Maialen. Aire. Zeuk. Eskubiz jarriko da Elena Barrenetxea. Baita Maialen Aldazabal ere. Aire. Goizeno, aire. Oso aurrean Durangarra. Errebotatu egin beharko du. Erikak. Denbora izan du kokatzeko. Eta gaizto dijo hau. Gaizto. Tanto. Eta bat hori. Bai, Erika desempateko zete honetan minetxen hasi da, kasu honetan rebote oso ona bota dau, buruz gaine bote ondisa einarazi eta arai oso ondo guten dane pelotarixe da bote korridora, baina kasu honetan botie ondisa maien eritza eta tantu egin. Zalke luzea, bigarren pasa du. Erikak 17 tanto egin ditu orain arte. Isiltasuna. Bigarren sakea atera baino lehen. Arruan da. Arai, apurtu egin behar izan du pilota behar bezala hartzeko. Erika. Ufa. Aze abiadura. 3 eta bat. Bai, ez da ezin izena barraipe hartu eta LNP errebotien ez izena jarri ze gainera botaten da abiadura ondixaz, zuzen pelotie linea baten eta horrek oso gatxak izaten die apur bate ikusten oradoien edo zeu kokatzeko. Atxeden hartuko dute pilotariek hirugarren tantora iritsi direnean, txaloak 4 protagonistentzat. Galtzaile hasi da Erika, baina bera ari da orain partida uzten. Bai, bera igerri gertzen, onda hor momentu baten egin dabenien bigarren zetenin takada hori, bera sartu da bere jokue peloti aldatu da benien, eta pelota bizitxas jokatzen hasi dizenien, orduntxa hasi da mine itxen, eta mine inala, berape konfixantza gehiago hartu dau, eta azkenengo 10 tantutan, 15 tantutan, bera ikusten gabiz nagusi, eta aginti eruten. Bi entrenatzaile dituzte. Importantia. Bilbao eta Mugartegi. Ez galdu tantuk berroa ez etxearren. Por confusión. Ante la duda, zuk esaten motzu sartu da sartu. Da zuk esaten motzu sartu. Bote hostia, bote pronto, aldamo. Entzun. Venga, haupa. Atzen gatu. Da zuk barrure botaten. Sartu irten egin dute aldageletatik. Asko aldatu da finala. Lehen dabiziko jokoa 15 eta 10 galdu dute euren mailatik. Batipat Erika oso urruti ibili da. Eta zuzen jokatu du. Lehen dabizikoa ere. Baina bigarrenean atzetik ibili ondoren. 7 eta 3 atzeratuta. Markagia egin dute. Jokoan sartu da Erika. Min ikaragarria egiten hasi. Eta orain hirugarrenean 3 eta 1 aurretik dira horiak. Baina bostera da edo zer kontaliteke hemen. Hau ere pasa. Bai da, beba izan bida, hasieran sakia apur bat arazukin ibili eta gero be saki asko be luzia haue eta asko be abiadura gisa esaten hasi dela Erika. Bigarrena oso labur, baina pelota bizia da eta atera da, laugarren margatik atzera. Maialen. Bixak, Aire. Elena eta Arai bigarren tantoaren bila. Maialen. Aire. Elena. Erori egin zaio 4 eta 1. Oso alde. Jarri dute markagailua. Erikak eta Maialenek 4 eta 1. Bakarra falta zaie aurkariei berriz. 4. Ezoiko hutsa da hau. Erikaren azken sakea izan da. Eta bukatu da. Erika Mugartegi eta Maialen Aldazabal dira emakumeen Interserieseko bigarren edizioko txapeldunak. Finalari ez diote nahi bezain ondoekin, baina zuzendu egin dira, gogortu egin dira, eta azkenekoa 5 eta 1 erraz irabazi dute, eta batipat aurkariak ikusi ditugu agarmalkotan orain Maialen Aldazabal
Hortze dituzuane. Bikote, zorionak. Eskerrik asko. Maialen negar malkotan zaude unkituta. Bai, azkein hain beste biharre itxezu, zoze lortzeko da, behin etortatzunin kriston postazune da. Bi set erabat ezberdin ikusi ditugu. Erika, zer gertatu zaizue lehenbizikoan? Lehenengoan bat sartzen eban amala, txarto berruetan, dana txarto, baina bigarrenen ezagu 0-0 berriraziko da, jau eta zigabe horren. Bigarrenean beti gora etorri zarete eta sartu zaren bakoitzan Erika min handia egin duzu. Bai, lehenengo zetin behar egintzen egin hori itxe, baina dana mala, txapa, dana, eta orduan bigarrenin ja topautzen leku eta danak horra botaten azina. Maialen, bigarrenean beti gora egite horrek, azken seterako erabakigarrirako ere asko lagundu dizue mentalki, ezta? Bai, azkenin biharren zetan itzeko asko dependitzen hau hirugarrena irabazterako ordun, eta guri hoxe biharren zetin ustot bisoko ze guztura topau harile, eta horretxek azkenin izku txapelatxa eruti. Erika, hirugarren setean erabakigarrian, tanto gehienak zerorrek egin dituzu. Lehenengoan irten ez diren guzti horiek, hirugarrenean erabakigarrian irten dira. Bai, lehenengoan ezinan egin ez ebez, bakarrik palo, enean eitzen tanto bat bez, da ameran jaba nire betiko joku errobotera bota, da gure palo jotitxain, da ondortako. Halere, sakearekin larri xamarri bilizarete. Bai, ja, lehenengo bisek mala, ezagot, gaur saki txarto, baina bueno, gero ja juna topetan nora bota, da maieran ondo bota dut. Maialen, aurten bai, txapela eskuratu duzu, ia zortxe gelditu zinena atarian, norentzako da txapela hau? Goixen dauketan izar batentzako, eta nore dagun familia entrenadorean entzako. Erika, zuretzat bigarrena da, baldu eskaintza berezirik. Bai, gaur hasia zenin partidu pentsao, ja gatxa medio imposible zeuela, baina bueno, oso pozik, gaina partidu gorra, egun landana txapelin reflejaute ikusiko da oso pozik. Nork esango zizun igarotako gaua igaro ondoren gaur txapela jantziko zenuenik? Ez da, ingurokuk beti ez da dotzue bai etzaldara, no seke, baina zuk barrutik beti daukezu hori zentzazioiek galtzeko aukeri beba dauela, orduan ingurokuk eta asko laguntzen da. Zorionak neskak eta orain zuen laguntzarekin tantorik onena ikusi behar dugu. Ea ikusteruk daukagun lankideok? Nola sentitu zara? Hortxe sake atera duzu? Ez daukagu ikusterik lankideok, ez gara ikusten ari tanto hori, arazotxo batzu dauzkagu, Inigo Ibon zuena daitza hortaz. Bigarren jokoko, 12. tantoa egin duten jokaldi hau ikusten ari gara berriro, seguru atzetik Maialen, pelota topatu nahian aurrean. Zarik ez pentsera natza jungo zala, ja nerviosa hona, oro. Artuot, eta nik zeuden ezin dara askori balentzen zen behen emota, baina klaro lehenak entzeidan hartzezten, eta ni atzin, antxe, sartu. Eutxi eta eutxi, Erika, zu ere zure txanda noiz helduko zain? Bai, eurek ibiliatzen peloteetan, dana Maialen ibotaten egon di, orduan izainia bat ematetu hortzeaten, hartzeko aukerik. Baina zure txanda heldu da, hemen luze berriroren Maialen lanean? Bai, nire ukazkein betzateot, nik Erikan boka urlari bat diotela, nik uste ezin darazko Erika beti apoio mogun behatzi txerdire doitortate da horrek asko laguntzezten. Hor Erika bai horre hartu duzu atzera berrirore? Bai, hori nire jokoak zira, nizartzen azenin, gero niri pasetik nahiko atxada atza botateo, eta hori hartu dut ikusiot zabali ez dagoela inor, da hori mepagote gona da zabala botatan nahi. Neskak, zorionak egin duzuen partidagatik, eta zorionak beste urte betez Durango lepo bete duzuelako. Gozatu? Eskerrik asko. Benetan, polita partidan ikusi duguna eta baita partida ondoren entzun ditugun hitzak Ibon. Bai, ez, ikerri da, Maialen oso emotiba onda. Esan da bemo, lan asko egin gero, urte askotan, eta azkenien oparixe torteatzunin, maila honetako txapelketako txapeldun izetie, posik ikusin da, eta egitxe zen pertsonak ibe postena bera betxik. Hortzen ikusten ari gara datuak, lehenak hobeak lehen da biziko zatian, bigarrenean baino, eta Erikaren kasuan harrituta gauza batekin dago, Ibon, 15 urte baino ez, hain gaizki jokatzen hasi, berak esan duena, palo, txapa, bat iaia sartzen ez, eta bera ez etortzea hain gazte izan da, harrigarria da final bat. Bai ez, gaina esan da bena, gaba txarra pasaute, danak eukitzu kontra, partido txartu hasi,
Ez ban bape baltza ikusten dana, baina bitxu topo indau bere erie, bere joku topo indaben, da bere joku topo den momentun, konfixantzi hartu eta tiru leskunda, eta oine oroi garrixen moten dago izan modun, partiduko izarra bera izan da. 9 pilotak galdu ditu, baina urruti galditzen da, galdu duen azkenekoa, gero 19 egin ditu, eta horixe izan da partidetako gakoetako bat. Aburanak eta egitera etorri dira. Aino Alustiza, egitera medioko zuzendaria. Que tienen la llave. Ideia egora bide eta Eixuri Arrizabalaga. Durangoko alkatesa eta Bilboko foru aldundiaren izenean. Josune Ondabila. Araba ekutxaren izenean eta Iñaki Osako Ikoetxea eraman enpresaren arduradun gizan. Hortxe dituzue Winter Serieseko bigarren edizio honetako txapeldunak eta txapeldun ordeak. Birritan irabazi duen pilotari bakarra Erika Mugartegi. Iaz arai izan zuen atzelari eta aurten Maialen Aldazabalekin lortu du helburua. Elena Barnetxearen lehen biziko finala da, baina irrifartsu dago. Berak esan zuen, erabentzat ikaragarria zela finala jokatzera etortzea. Pena pixka bat izango du, baina oro har galantze ona izan da eta gustora izango da. Bai, ez, gainera azerako tanto horretan, oso ondo ibili da, maila ona moten, eta izan posiki goteko da. Zango nahan hasieran bera mote ban partiduko izarra izan dira oso zentraute, tanto gutxi galtzen, tanto egeitzen, pero Erika suspertu da, eta berak dundaue txapela eta izarra izetie, baina, posik onbi dauelena, emon da bene horakadiaz, erakutzi dauen maileaz, eta oingo honetan galtzi izen da, baina hurrengoko aukerazko ikikotxu txapeli da azteko. Hane Murugamendiarazek hortxe ditu, partida finala galdu duten bi pilotariak. Hemen ditugu Arai eta Elena Arpegi serioarekin, neskak gaur ez da posible izan da. Orain partida pixka bate beroan zaudeten arren, pixka bate heldu diezaiogun. Lehenengo setari bikainekin diozue. Bai, lehenengo oso da zega. Eta, atzenin aldiaz jogaira azten da, gero harrapetan hasi, eta bigarna ja txartetxoa ziga da, hirugarna ez nintzen da. Lena, zer pentsatu duzu beti gora zetozenean bigarren setorretan? Pentsadote eso zera alko gendu lehen, baina gero, gaiet pasau eskue, argi eukiogu bigarren zeta horrek irabazi da biela, argi irabazi dabe, guk uste nerviosa zigarela, hirugarren zeta beba eta hirugarren zeta ja txarto. Pilota biziarekin mine egin dute? Bai, azeran guka dago bezuxe, baina gero eurek aldatu indabe da, zen nina aldre bezuzen da. Eskak, txarrenari honena atera behartzaiola esan hoi da, gaur zer da zuretzat Elena esaterako Durango horrela ikustea? Nitzako hau ja irabazti da, azkenin, holan ez dugu jokatzen gu frontoi baten eta gutzako oso posgarri zera holako hainbeste jentik jokatzeko aukera aukitzi. Animo neskak, altxaburua. Eskerrik asko. Txapeldunen hitzak lehen da bizi entzun ditugu, txapeldun ordenak orain, baina gaurko festa ez da bukatu. Orain gizonezkoak daude zain, Aritz Erkiaga eta Johan Sorozabal berotze ariketak egiten, jarraian banakako final handia jokatuko baitute. Iragarkiei tarte bat egin eta berehala gara berriro Durangoko Ezkurdi Jaialai pilotalekuan. Orain arte. Hortxe dira bigarren partidan ikusiko ditugun pilotariak. Epaileak sartu dira eta haien aginduetara. Berehala ikusiko ditugu Aritz Erkiaga eta Johan Sorozabal. Iarriztarra bentzat. Lehen dabiziko finala izango da hemen. Iaz Xabi Barandika izan zen. Aritz Erkiagaren aurkaria. Aurten tamalez Gernikarrek ez du parte hartzerik izan, baina berriz kantxatuik
gertu dabil, gaur bertan ikusi dugu ensaiatzen, hemen txaritu dira bi bikote, horien artean Xabi Barandika eta maila apurka berreskuratzen. Johan Sorozabalek, Ludovic Lakutx gainditu zuen, duela 15 egun jokatu zuen, final aurrekoan itxura ona emanda gainera Ibon. Bai ez, egiz esan, bai badaukez kualitate honak banakako jokatzeko, teknikoki ona da, alkantzia duko, errebes edarra, egiz esan, badauk hori, eta erakutzuan final aurrekoetan, gaur aurkari gogortxo dauke, aurkari gogorren aldan auki gaur egunin, eta gauzak onden bikotxu, eta utz gitxi eta erabak gitxi hartute partidu atara nahi badau. Aritz Erkiagak esan du gakoa sakea izango dela, eta lehengoan partida bukatu eta gero aitortu zuen pasa egiteko beldurrez ibili zela, pasa eginez gero falta izango zibelako guztiak, eta horretan kontu zibili beharko dute sake bakarrera, pasa bakarra egin dezakete joko bakoitzeko, eta hori gutxi da. Bai ez, azke baten saki garrantzitsu da banaka, atzeratu indizu, aurkadixe zeuri buruz gainez pasetako, eta pasa bat daukezu nin bakarrik zeteko ez izu arriskau zazpitxik bigule urrubil baino pixkate segurutxoa eta biozuz behin aztemasa pasak ataten tantu egalteza zerret. Orduan horrepa ikusiko dau saltzo baten rebotera bezak asko ikustezin, pasak eixau enin edo ikuso pasa normal dugu zela, eta horrek eraingo dau igulzakie apur bat defensibo gaure ataten ikustie, eta ez ikusti horren bestezak rebotera. Ibon Aldazabalek askotan jokatu izango zuen hemen Durangon, baina berritu eta gero ez. Ez, badauken eure pena puntatxu ez, azkeneko jokatu nebanin, 2016 ustut zela, ondiok lehengo moduen eguen, eta esan arazo batzuk eta barriztuta gero, ez dut euki aukera jokatzeko, eta badaukete pena hori, egiz esan asko guztau izazten frontoi da, asko disfruteko tamen jokatzen, eta guztauko azten aukezea pelotakada batzu botatia. Hasi da buruko lehiako azken neurketa, errebote garbia eraman eskubiz izan duen moduan aukera guztia daka bukatzeko, eta alaxe egingo du Johanek, errebotean pilota jarrita bat eta butx. Bai, ez Joharek esan dago estrategik zein dan, zelan jokatu biozun, aurkadixai dominau, buruz gaine pasetan euki, eta txakera botazko, eta beti defensiba neuki ez, aritzea atakera pasatzen da momentuen, edo zein pelotakada baten guztiz aldago aldatu jokoan egoeri, eta hori ekiditeko era horretan jokatu dio. Bost pilotakada jo dituzte lehen da biziko tantoan, Johanek aterako du. Duze salduta dago hemendik aurrera, danak lauaren eta zazpiaren artean sartu beharko ditu. Falta egin nahi ezpadu. Bigarrena Lapurtarrak bote oker xamarra egin du. Balekoa. Einat Marku Erkiaga da aurreko arrastoa zaintzen ari dena. Zazpikoa berriz. Xeber. Huts handia ez zoikoa aritzen kasuan. Bai, handixe. Gainera, ikusi pasetan intenta dugu Johan, ezin izan dugu pasau da, Johanek normali nik usteot pelota bajotxo jokatuko da bela, berake alkantze gisa duke, botere gisa duke, eta berake pasau eraitxeko aritzei, sakerreztuen, errebesaz, eta aritze berai ez, eta horrean agintie hartzen zaiatu. Baina, hortako saki ondatabiko dau, atzeratu miko dau, ez guztiz asko arriskau gari, gonjazteuk errespetako aukerarik, baina bai atzeratu biko dau hori baino bitxu. Erreboten jarri du aritzek pilota. Agintzen hasiko da berriro. Laburtxeago, baina txulara ez da iritsi. Pipareta egin du urrutitik, Tanto Darra. Guztize dominiote onda, aldaba modu neruteko peloti izen da, ona egin dugu niku izango zen, baina arriskau egin dau, eta ormabiko darra gotau. Hiru eta huts. Alferrik abiatu da, sare ingurura, Aritz Erkiaga, matematikoa izan baita, jokaldia. Laugarrenaren bila,
Johan Sorozabal. Aurrera Xamar, hartu du Erkiagak, baina ezin pasa. Aritz. Oso behartuta eraman Johanek eta huts berriro Erkiagak. Bai, ez, apur bat partidutik urten da, pixkate hasi da Aritz, nahiko pelota erretzak utze egiten, ez da normala bera hori, izan beti hasieratik oso kontzentratuta eta oso partidu izartute azten da pelotari bada, baina bai, aurra apur bat zabalera jatza, baina berez ba sartzeko nago peloti izan. Bi egin ditu Johanek, bi galdu Erkiagak, guztira 4. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan, emakumeen Winter Serieseko finala amaitu berri da orain, buruzburuko gizonezkoen azken partida ikusten ari gara. Johanen sakea. Erkiaga. Erresto ona. Txulara. Eskubiz jarri da Aritz, Txitxakaren bila. Ondo Johan. Beste aukera bat Aritzek, oraingoan bai. Zabalera ariatu da Johan, pelota beste aldera. Lehen biziko tantoa izpasteko magoarentzat. Bai, ez zelan igertzen, badakixen ez zelan jokatu Aritzeko hartzen da, gaine dauke postura bai, errebezatza bai, eskumiaz, suabe, aprobetxeten da frontiz dana, velozidade handik emon barik, eta ba holan pelotik itxi urtetako, bai, errebezaz botatzen da, bai, eskumiaz, ez. Eskabaten Aritzepe Miamin urte asko jokatu dugu hango kinieletan, egunero goiko kontra, Lopezen kontra banaka jokatzen, eta asko daki zelan jokatu dauen, eta erakusten da. Nor duzu ondoan, Ane? Iñaki Goikoetxea dugu gurekin, Tabero izenez ezagunagoa, arraunlaria. Iñaki, Gabon. Epa, Gabon. Eta aurkezpen horretan ahaztu zaigu, Aritzen laguna eta jarraitzaile sutxua. Bai, azkanean urte askotatik gara lagunak, partidu asko ikusi du, Sondino zestia hemen estanean egon oindo moduan, eta hori, niri zestia zeitze asko guztien da, eta berari arrauna bai, orduan, bueno, ondo. Gernikan ia astelenero ikusi zaitugu eta baita Durangon ere. Bai, azkanean kriston girua sortzen da astelenetan eta plan ezin hobia da aste bat asteko. Eta ia hola segitzen da den. Aritzei Maldangora jarri zaio pixka bat hasiera honetan partida, baina oraindik asko gelditzen da, ezta? Bai, ikusten da gurtza hasi dela, baina Aritz bakiu zelako magiz jaukon eta ia reakzionatzen da ben eta partidu aurrera zara. Zestaz ikusiko alzaitugu egunen batean Aritzekin batera? Inoiz ibili gara ikastolan da, baina gu oso txarra gara. Ja, bakoitzak bere kirola hartu ban, eta ja, bakoitza bere nian segitzia daukola, nahiko ondo goiaz bakoitzata. Eskerrik asko, Iñaki. Zeuri, gerarte. Nik Aritz arreunen ere ez dut ikusten, Ibon. Ez, Aritz frontoien hobeto moldatzen da, moldatuko da, baina bai, izan, ontxe berakutzi dago, zelako maila dauken, zelako edozein momentutan zelan edozein lekutatik aldaben beran edaben lekure gota, eta zelako arrisku dauken. Baita berok magia hitza aipatzerekin batera ikusi gula uste dut Aritzen tanto eder hori. Boskarrena Johanek egin du, 5 eta 2. Lanak ematera etorri da Johan Aritzi, eta ikusi dugunaren abera gertaliteke. Bai, ez, oin erresto zino bie Johanek, lekutzi dugu, errebeze darra dukela, edozein lekutati berape aldabela atzereko pareta topau, eta ondo erresto darra bota dau, txula bueltan botata, urtein dago apurra, baina Aritzeri lekuzkanpo hartutza eta gora joko. Zazpi tanto jokatu dituzte, 35 pilotaka da, bataz beste, 5 tantoko. Eta ikusi dugu bebai, bakotxa bere materiala darabiela, Aritzen normalin pelota bizitxo batako dau, Johanek bajotxo hau Aritzen arrisku bajatzeko. Erresto ona, Aritzena, eskubiz indartxu erreboteatu, Johanek, Aritz. Altura falta izan zaio, gainditzeko,
Azpitik orain aita Johanek ondo Aritz jokaldia, baina harrapatu eta aukera guztia orain berarentzat nahieran amaitzeko. Ondo Johan. Bai, Johan ondo hasi da, ondo zentraute, erabaki honak hartzen, mine itxen aritzeri eta erakusten aukera daukizela irabazteko. Iñaki Osa Goikoetxea izan dugu, eta beste Iñaki Goikoetxea barkatu, eta orain Iñaki Osa Goikoetxea daukagu gurekin. Gabon, Iñaki. Gabon. 2 eta 6, 6 eta 2 doaz markagailuan, orain arte ikusitakoarekin ze irakurketa egiten duzu? Bueno, guzti Johan nahiko lasai dola, Aritzek akatz batzukin ditu, eta guzti guain berotu arte pixkat bai Aritz eta Johan, bat guzti partidua potentu ikusiko deula, eta emaitzan nahiko berdindua jutena. Aurreko astean jakin genuen eraman jaialaien eskutik ligak plaza gehiago izango dituela, urte guztirako izango dugula egutegi bat, horrek zestan beste aurrera pauso bat suposatzen du ez da, Iñaki? Dudik gabe, ez? Azkenean urte guztian ziar partidak eukitzia da txapelketan, nik uste pelotaientzat importantia dela, ikuslientzate bai, jarraipen batiteko urte guztian ziar zein dabilen ondo eta zein gaizki, eta nik uste berri oso importantea dela. Plaza berriak ere izango dira, jende berria erakartzeko. Hori da, ez? Aurreko urtean etzian plaza batzuk egon, urten ligan sartu dira, Bilbo da nik usten eta urtengo txapelketaik berri eta importantienetako bat, beste guztiak ere importantia dira, baina nik usten Bilbo hori garrantzi punta handiago emango zaiola, eta ondo funtzionatzen duen, eta urte askotan eukitzen dugu Bilboko txapelketa. Eskerrik asko Iñaki, ala izan dadila. Bale, zuri, eskerrik asko. Iñaki Osa Goikoetxea Gernikan amaitu zuen lotari ibilbidea urte luzez. Emaitza ikaragarriak lortu eta gero, orain beste zereginetan dabil, eta aste honetan bertan entzun ditugu bere hitzak. Entxe ladur bildu duena esateko. Alegia, zilebete, urte osoan izango direla zesta jaialdiak han eta hemen. Heldu diote berriro buruz-buruko finalari, Aritz Erkiagak eta Johan Sorozabalek. Errebotera bidean pilota jarri. Johanek eraman. Aritz. Eraman, errebesez. Aritzen hirugarren ahalegin honi. Azkenean, etekina atera dio. Bai, jarri da gintzien, atzera txitxakea datoketan, Johan defentzan ondo ibili da, baina gero aukeri ukida benin, engaina bin daue ormabiko posturia markau dau, Johan zabalera junda eta gero azkenien barrure, dotore amaitxu du. Mar pilotaka da, azken tanto honetan. Defentsa handiko pilotaria da Johan. Arlo fisikoa ere aintzat hartu beharko dugu, partida gogortzen baldin bada. Ondo, aterako zaio pilota egiteko moduan Erkiagari. Garaiz iritsi da txokora Johan. Aritzek eskubiz orain erreboteatu. Engainatu Johanek, engainatu du aurkaria, pelota luze, barrura bidaliz. 7 eta 3. Bai, ez, Johan epe berak aukeri daukenin agintzen ipintxeko edo apur bate joku aldatzeko den astetako eragak usten dago, berape bat guzela doitasunek, kasu honetan saietzeko postura horretan kostauaz hormabiko markau dau eta barrure Aritz Zabalera jundanin, barruen laga ikusten, hori, kualitatea daukuzela eta baliabide asko daukula berape banaka ondo jokatzeko. Erkiaga. Johan. Txulara. Eraman Aritzek, atzera egin behar Johanek. Erkiaga. Errebote ona. Eutxi Johanek. Oso aurrean harrapa dezake. Zer egingo du. Ejada egiteko keinua eta pilota errebotera. Ara zer egin dion gero Erkiagak. Buruz den pasa, 4 eta 7. Zelako gatxadan hori hortik eitxi, kontrola zeitxi,
zabalera ziztu bizien eskapauarik, eta biaduran botati, ez da peloti ez dauki errez, baina hor betik hainkak presionau eta bere korpus dana erabilitxe pasau erain, zelako gatxadan era horretako tantu ditxe. Orain ere 10 pilotaka da, jo dituzte. Guztira 69. Bikaina errestoa, baina atera egingo zaio. Johan. Nor mendean hartuko dabiltza. Errotea eskubiz, Johanek aukera orain aritzentzat. Ez du asmatu, Johanen aukera, honek ere ez. Gora. Gainera, Johani pasten dako da pelotie bizixe dauenez oso neurri atzeko paretien jo bizu oso neurri motxien, ez oso zindozu ez goratxua jo, ez aurreratxua, lehenko kasuen batxula izixe juntan jo dau behien, eta urten etxen dau, peloti bizitxua ala, arrisku hori ukiko dau, oso neurri motzien ibili dau, oso zehatz ibili dau errestuaz, eta kaso honetan bata gora besti bera, horrez eukibiko dau kontu. 5-7, Johanek egindeko lehen dabiziko akatsa. Erkiaga. Johan. Garitz, nola eraman duen. Natura bere laguntzarekin. Johan. Ikareta ez da eragingarria izan. Eskubiz Johanek ere ez du asmatu. Oso aurrean, Erkiaga. Indartsua piloteka da. Eraman Johanek. Gaina salduta geldituko da aurrean. Zer egingo dio zuloa nun, pelota han. Bai, ez horre eskuman euki daue Johanek aukerako peloti, erdi kortada, erdi atropeietera, ainketera botata. Junda hori normalien beti izaten da banakakuen ez dela aukeraketa hona, baieten bozu, zeure buru saltze oso. Eta hori pasabako, aritzazi da gintien, eta eskenin berak indau tantu lortu dugu itxi. Kasu horretan den bidau edo atzeko txitxakea topau, edo ormabikue botateko aukeri baduke, ormabikue bota. Baina hori botatie barrure zazpi kuadro horretara ainketara botaten, sartzen botzu, kasu honetan pasabako na pasabako. 11 pilotaka da. Ez dira gutxi. Azken 3 tantoetan 11 pilotaka da jo dituzte eta horregatik hartu dute orain atxeden baltitxo bat. Berdintzeko aukera Aritz Erkiagak. Pasa. Ematen zuena baino gehiago bota du pilota hori frontisak. Eta pasa izan da. Berdinduta daude pasabanarekin, hemendik aurrera zazpitik atzera bote egindako pilota guztiak falta izango dira sakez. Erkiagaren sakea. Johan. Begira zer egin dion. Arrapatu Johanek. Eta gero burua saldita zuela. Ez du barkatu. Baina handiko izan da Aritzen jokaldia ere. Bai, ez, oso pilota gatxa atrapadu zabalien, Aritzek ez iztu bizien zabalera bota da benien, eta gero hartu da benien, baina Aritzeri suave pasau eta. Alexander Rekalde daukagu aldamenean, puntista handia, puntista oia. Alexander, Gabon. Gabon, zera. Miamitik Durangora, nolatan? Bai, azterrete etortena urtero birritzen, da zelako postasune frontoiolan ikustia. Zoizuna ditu emon, zelako gozadia frontoiolan ikustia. Markagailuan 8 eta 6 atzetik doa Erkiaga, elkarren aurka askotan jokatuak zarete, Aritzek irauliko alduz, zer moduz ikusten duzu? Bai, partido hau oso ondo dabil, ongio partido asko gelditzen da, ni pestot peloti bizitzen hanin Erkiaga pizkate haunditzu egingo da, baina kontuz zabaltze oso ondo dabil joatzen.
Alexander, Iñaki Osagoikoetxeak esan digu, jokatu duen aurrelaririk gogorrenetako bat izan zinela. Eta nik zezangot, zema buruko minen bostenarek, madre santa. Ez, goza bat izen da horraz jogatzi ez, placer bat izen da, beraz jogatziek, kontraritxo modun, eta kantxetik kanpora, gehiago. Alexander, zer iruditzen zaizu hemen zesta punta izaten ari den olatu hau? Ba, ez noiko izango, oinda 2 urte, ze paseten da hemen, ze gozaba da fronteiolan ikustia. Horreik ezatuet, zorizionak, eta segi no. Ba, eskerrik asko, Alex, gurekin izatearren, eta gozatu, opor hauek. Zegoei. Alex Rekalde, zenbatetan ikusi dugun, ez da asko aldatu, itxurari dagokionez? Ez, betiko modun da, ez da bape aldatu. Da, lehen izan dugun aritz bera, banaka asko ikesia bela jokatzen Miamin, beste askoren artien, Alex bera, ez, aurkarixe urte askotan alkarren kontra jokatzen, eta igertako azken baten honek maila hondiko pilotarixek egon dior, eta aritzeri berari igertako zelako maila hartu daben, beste han egon urte dantan, eta hartu daben esperientzia danaz. Alexek esan du, pelota bizitzen danean Erkiagak aukera izango duela, baina berea bizitu baino lehen aldatu egin du Johanek eta pelota berri atera. Bai, ez, azken baten Johanek horti joko dau, pelota aldanik geixen aldatu, peloti ez bizitzeko eta berak aukerak ukitzeko. Aritzeke pelota bizitzaz asko den geixen aldau. Johan, mendio. Botea gineraziz. Ondo, Johan. Ikusgarria egin duen jauzia eta pelota begira nun jarri duen. Eraman aritzek, baina oso gertu harrapatuko du aurretik. Gaiztoa aterako zaio horre rebotetik. Eraman aritzek. Atzera egin duen Johanek. Mendean izan du une oro, baina hendik ez du bukatu Johanek. Hau da garbiena orain arte. Bai. 10-7. Ondo, Johan, ondo dabil, aurrien topetan pelotie, aginti hartzen tantuen, eta batez be, aukeraketak enbida bezenin, aukeraketa honak itxen, kasu honetan atzera jokatu dau, defentzan aritzipini, eta eskenien horre hirugarren kuadruen leko honien hartu da benien, hormabikue asko arrezkau barik, eta tantuen. Ondo, maia ondixe dakusten dabil Johan. Etorkizun handia du, bai pinaka zein, buruz buru. Errolketa ofizialean, herriatuan azken urteetan antolatu dutenean, azken 2 edizioetan jokatu du, eta finalean sartu, baina hemendik aurrera aintzat hartzeko pilotaria izango da, banaka ere. Pelota motelarekin, hotza dago oraindik. Erkiaga. Gauza zaila asko egiten ikusi izan dugu Aritz Erkiaga, baina zinez zaila izango da lehen domiziko joko honetan emaitzari buelta ematea. Bai, ez, Johan Ordabil, zait guztixen dabil bere maile mantentzen, kasu honetan tanto darra indau, neko zaietik ikusi dago Aritze erdi preso daukela, eta suabe bipareta botaten, eta bai, zail dauke Aritze gauzak, Johan maila ondixe dakusten dagoelako. Bat jautan zaio eskoari anaia pelotaria, Gorka eta arrera ere bai Oiana. Aita pelotari Oia eta Saskigilea. Azken sake atera du lehen da biziko joko honetan Johan Sorozabalek. Erkiaga barruan. Denak isilik pelotak botean nun joko dezuen ikusi arte. Bai, ez, ikuste zan erreixatik urbil ibili da bela, barruen edo kanpuen enun neuen, gehu jarne, dano beho isilik, eta azkenien barruen, da, ondiok Aritze bizirik ezetien, zail dauk ez gauza, baina Aritzek badakigu edo zerritxeko kabaz dala. Beste lau tanto beharko lituzke, lehen da biziko punto handia eskuratzeko. Asko ateratuko da errebotetik, eskubiz, Johanentzat aukera, txapara! Alduta zegoen barruan Erkiaga, baina
Egitasuna falta izan zaio erremateari norabide egokia baldin bazuen ere. Bai, preso eukidau baritz, baina berape nahiko barrutik bota dau, ordune asko arreskau bierra eukidaue ormabikue ondo zabaldu eraitxeko eta aritze zeltzeko, eta azkeni hori xaitxik, beko txapara bota dau, ez? Apur bat nahi ban amaitxu bai edo bai tantue, baina, bueno, bera txapara joako eta aritze beste tanto bat, tanto biko abantaia, ikusiko gira, zepazten da. Erkiaga, ezin du askorik errizkatu sakearekin. Hortxe gelditu da, txula da, Johanen erantzuna, 12:09 nagusitu da Lapurtarra. Nola bizi izan duen lehen da biziko jokoa bane? Johan, has dominado en este set, ¿cómo lo has vivido desde dentro? El plan es bien contra Aritz, con la pelota muerta. Tiene que Aritz se quedar en el fondo de la cancha. Por el momento todo va bien y hay que hacerlo en el segundo set. De cara al segundo set, físicamente, ¿qué tal estás? Yo bien. Seguir corriendo y poner la pelota donde Aritz no puede hacer daño y seguir así. Zorteon, Johan, eskerrik asko. Atseden hartzera doaz, lehen da biziko jokoa jokatu eta gero. Hortxe orain arteko datuak, egindakoak 7 ditu. Erkiagak galdutakoak 3, arrebotean 3, Ispasterkoak atzean beste 2. Txak txula beste bat. Johanek egindakoak 9, galdutakoak 2. Oso maila ona eman du hasieratik. 4 pilotakada atzean tanto bihurtu ditu. Eta ez beste 2. Zein ikusgarriagoak izan dira biak. Errebotean beste 2. Azkenekoa txulan jarri du pilota eta horri izan da Johanen azkenekoa. Lehen aipatu dut, Ibon Berritxuko txapelketa jokatu duela, azken 2 urtetan ez du oraindik emaitza azpimarragarririk izan, baina nik uste datorren urtean kiniela guztietan azaldeko dela Johan. Bai, Johan dano dakigu, danak esaten dabe zelako ia maila dauken eta zelako etorkizune duken ondioke pilotari gazti da, asko duk ondioke hobetzeko eta erakusten dabile gaurko honetan, bere maili nindauen, ze kualitate dauken eta hurrengoko txapelketan be, favorituen artien, bera ongo dala, argi ikusi da. Hanek galdutu dio, fizikoki zer moduz dagoen, eta berak erantzun du fizikoki, esan ez bezala zer, egin bepa nekatuta egoteko, ez? Arrituta erantzun du, ez da? Fizikoki zer, ari zara galdetzen, ez da? Bai. Ezena bezala prestatuta dago, eta ikusiko dugu, partida luzatzen den, gogortzen den, baina honek erantzungo duela argi dago. Baina, asko aldaliteke neurketa, tartean Aritz Erkiaga izan da. Hemendik aurrera beste kontu bat izan liteke. Lehendabiziko sakea Aritzek aterako du eta orain bai beste pasa bana egiteko aukera izango dute. Begira, nola arriskatu duen, baina hala ere, ezin pelota errebotean sartu. Barrura azkar bizi, kanto. Bai, ez, horreuk arrisku Johanek, pasetera badoie, baina ez badaue paretera altzen, behi joten badu lehenko botie, pelotiek asko urtengo dau, Aritzek erreboti aurrien errebotetako aukerikuko dau, eta behin Aritzeri horremoten botazu, hor aldotzu bota barrura velozia dia, zoin bota modun, edo ormabikue, edo pasetera bota atzera ostabe, normalien tantu itxeko aukera asko. Laburragoa, baina bote handiago egin dio, bigarren sakeak. Berriz ere aukera Erkiagarentzat. Uste baino gutxiago atera da, eta ia loa harrapatu du, baina gara iziritsi da. Bai, ez, hasiera baten horrek geratu modu nindau, pentsa dugu, ja ez ala atzaraka beheltzen, baina gitxitxo aurten dau, eta azkenien jarraitxin dau, eta horrek bidau aukeri botateko ormaikue, eta ondo bota, eta tanto. Ipareta 3 tanto egin ditu.
Iaia tantoa galdutzat eman ondoren. Berea izan da tantoa. Eta banako berdinketa. Markagailua erakusten ari zaiguna. Beste pilotarekin Johan. Begira. Ez du ondo kalkulatu Johanek eta Han egin du tantori. Bai ez, pixkat moztxua eta dau eta pentsate Aritzek ez bala pasako. Apurba bere postu izan dugu, hori postura horretan bota dau inder asko barik, alturi monda eta pelotiek abiadura asko barik, baina beti atzeratzen eta atzeko pareta junda eta buruz gain pasautza. Erkiagaren sakea. Aukera ona Aritzentzat. Ez. Egi jetxi du pilota hori, oso aukera ona zuen. Bai, esku-eskuen euki dau. Ormabikoen Johan gainera barrure botateko onda. Oso Ormabiko botateko modu, baina bera jugako. Johanek resto horretan, gainera pelota honeaz, doie abiaduri mota doie eta pelota barrixaz bai aldozu holan bota eta pasten bota sustau errebotien asko urtengo, baina eskendengo hiru lau sakerresto bota dauenak danak behien jode boti elelengo eta Aritzeri asko urteako, ez? Hori aldala kin bideu beste erabateko posturiaz errestu bota, pasetera jun, baina pixkate palanki sartute, ez abiadura, eta hori usteote aldatu emiko lekula Johanek. Gora, goiko sarera. Pelotak irriste egin du frontisean eta oso gol atera zaio. 3 eta 2. Eta Aritz ben normalien eitzen ez da bene akatzak eitzen ikusten gabiz, bai errematien, peloteuen bai. Bost, pilotak galdu ditu. Besteak beste. Erkiaga. Zulara. Aukerakoak gelditu zaio, baina huts berriro eskubizi du. Akatxe egin ditu gisa honetakoak. Bai, ez da bile, eroso jokatzen, ez da bile. Horrek gitxen ikusten zuz utzeitzen Aritz. Erape barri urtetzaz, ez ban pentsetan hori baiako banik. Bana eta bina egin ondoren. Biarrizko aurrelaria. Bitanto gainetik. Erkiaga. Johan. Pasa egin du. 5 eta 2. Bai, kasu honetan apur bat aurreratxoa moztxoa eta dago Aritzepe bai. Eta aukeri uki daue larrei emonbarik pasetako, eta kasu honetan pixkate posturiaz pasaure ditza, eta Aritzek berak ebentza baina goragoa ipini eta peiota saie jarri. Erkiaga. Zalantza egin du. Eraman errebotea Johanek. Aritz. Johan. Bote egin erazik. Pasa egin du. Oso ondo. Bai, ze gainera oso pilota saia hartu da, oso era desero zuen atzien, eta zeuken pasetako aukeraik eziban hortik Aritz pasau, eta ordune boti egin eraitzera junda, eta keston boti erain, eta Aritze guzu gain pasau. Logan Sorozabal, Gabón. Arratsaldeon. Logan, ¿cómo van tus pulsaciones en este momento? En el momento son buenas pulsaciones, rápidas pero buenas. ¿Qué tal ves a Johan? Está jugando muy bien, está pasando, está jugando el plan perfecto. Se le ve a Aritz un poquito, no sé, en dificultad, pero es Aritz, me imagino que se va a despertar en un momento u otro. Aunque vaya por delante, Aritz Erkiaga es Erkiaga y nunca se sabe, ¿verdad? Exactamente, lo más difícil es cerrar un partido, es lo que queda hacer ahora y tiene que seguir así de todas formas. ¿Qué consejo le darías en este momento? Del momento, seguir jugando así, no es porque estás ganando que hay que cambiar lo que sea, hay que seguir jugando serio, pasándole, ir a buscar adelante y acabar los tantos. En el descanso le he preguntado qué tal estaba físicamente, me ha dicho que muy bien. ¿Quién, Johan? Sí, está muy bien, sí, se está preparando todos los días, está bien. Eskerrik asko, Logan. Gracias. Aitak nola bizitzen duen partida aldamenean jarrita geunden, eta 2 minutuan esaten nuen, helduko alda gure elkarrezketara, gizona, helduko alda?
horrela doazen bitartean, ondo utziko dio, bukatu arte. Baina, beldur dira denak, beldur eta batzuk frontoian esperantza badaukate, Aritzek bereak eta bi egiteko iratzargailua garaiz jarri eta ea esnatzen den. Ezoiko hutsak egiten ari baita gaur. Aritz Erkiaga ematen ez dituen erraztasunak ematen ari da. Johani ezertxo ere kendu gabe, oso ondo jokatzen ari baita. Erdiak egin ditu bigarren joko honetan Johanek. 6 eta 2. Lehendabizikoa 12 eta 9 atera du bere alde Sorozabalek. Johan, tanto landuz. Aritzek pasa egin nahi izan du, ez du lortu. Eskubiz Johanek atzera, tokitxarrera Aritzentzat. Atera da. Baina oraindik ere erasoan aurkaria Johan. Indar gutxiagorekin, hau atera egingo zaio Aritzi. Eta ez bere txanda oraintxe izan liteke, baizta izan ere. Bai, esan dugu norrea esposu apur bat esposua sartetan asarta biozin lekue, kasu honetan eskumiaz batxitxakeko delengo botie jotie lurrien. Urteten badu pelotia Aritzek errebotetik edo zelako jokaldi xaldotzu bota. Eta hori eki dau Johanek. Horreuki dago aurrera botekorrio bile juteko moduen, atzera indau, eta atzera indauen horretatik etorri apur bat Aritzeko ostabe aginti hartzie eta azkenien tantu itxe. Aritzen sakea. Erantzunik gabe gelditu da. Takitokiri gabe gelditu den edo... Bai, ez pentsetan olako behartu da benik, sartzeko moduko betxendu azte sako nahi zen da, baina bez nahi azte izen larri behartuteko hori ez, ondo sartzeko modun, eta gainera ja atzetik aurrerako joeriaz eta pasetako moduen, baina urte niago. Aritzek puntua gehiago arriskatuko duela iruditzen zait sakearekin, hau labur gelditu zaio baina. Johan, gaur jotako pilotaka da. Gaizki, Aritz. Bai. Ja baina hoizeko zitzau, pur bat behartute botaten eta beste horreuki da aukeri bat barrure bota, pur bat bote laizter topetera, Johanei pelota gatsa jartzera, baina jokaldixe botati hartzen da, baina ez behartute eta gaizki. Zazpi pilota gutxe egin ditu Eizplastreko magoak. Johanen sakea. Zain gelditu behar izan du. Goitibera baitzotorkion ezkerraldera. Aritzentzat aukera garbia. Bost eta zazpi. Bai, ez da era pizkate apur bat goitzen omonda emote ban kanporata dana jumi bala, ze oso goitzen bota dau, goitzi berako joera bari peloti, baina eskenin barruan. Emote ban isixe zare da jumi bala zuzenien. Amabina tanto eginda berdinduta daude, baina aldeak aldutakoetan dago Zazpi Erkiagak bi baino ez Johanek. Bost eta zazpi. Rebotearen zain, baina labur gelditu zaio eta ezin izan du behar bezala jaso. 8 eta 5. Kasu honetan abiadura motzalako Johanepe bai, pelota horrek eskapadatxu hartu dau, eta berez asko urten biduan pelotie, jo dau errebotie eta geratu inda guztiz. Petzetan nago nahi gult Johanek pelotie igul aldatu diko leukela, ostabe azkenengo tantuek abantaiatxua manteni du eta pazientziaz jokatzen bere ahala geisha danez hori topetan, baina pelota barrinaz jarraitzi pentsa du. Johanek gainean, Aritz. Eta zaila zen, bote txiki egin baitio, hor geldituko da. 6.
Bai, horrez dago, nahiko pilota gatxak bideo gainera atzera hartu torriako hori, geratzi lortu dugu eta gero txitxaka suabe oso ondo dugu. 6-8. Lehendabiziko jokoan pare bat aldiz, gerturatu da bi tantora, tanto batera, baina ezin izan du harrapatu. Bigarrenean zer gertatzen den. Bote aurrera egin behar izan du. Johanen errestoa oso indartsua, gelditu egingo da txulan, eraman aritzek bere burua lurrera botata. Zarat atera duen saskiak lurrarekin bat egin duenean. Aritz. Gerorako utzi eta ezin. Okerra atera zaio Johani, tanto batera Aritz. Bai, hor da, urratzen Aritz pixkate suspertzen dabil, Johanek oso resto ona bota dau. Aritzek rebote oso zaila erun dau, bera dauken dana botata, zestiaz behi jota, eta gero aginti hartu da honin, horra kasu honetan ondo urtetako peloti esan, baina zabale ditzea eta Johanei. Baina bai, Aritz urratuako eta Johanek oin gauzak oso ondo egin bikotxu, set hau erun nahi badau eta partidu. Bigarren jokoa berdintzeko asmoz, sakea, Aritz Erkiagak atera du. Johan, jokaldia baina altura falta izan zaio, harrapatu du. Zortzina. Bai, horra purua behartute gota dau, alban tantu jarraitxuak urbat, ondo errebotetako monukido parrureo, bai. Aritzei pilota saie jarriz, baina horma biku botati eta arrisketi entza dugu eta bera joago. Lau tanto egiten dituenak irabaziko du bigarren jokoa. Johanek lortzen baldin badu partida hortxe bertan amaituko litzateke, baina alaintxe bizi izaten ari da partidako unerik zailena. Erkiaga tantuak egiten ari baita eta sensazioak pixka bat errekuperatzen. Aurretik da, 9-8. Bai, da, egunan momentu bate peloti aldatu eta piskat hori ekiditzeko eukideo aukeri, da jarraitxun da pelotiaz nik ustotan adaltu baban, piskat aginte hori segitzen eukitzeko aukerikiko gala, oine peloti bizi da, kasu honetan be paseta junda, espadago sartetan atzeko paretea, asko urten, eta gero ja behin Aritzeri horre botaten motzazu, edo zer etxeko kapaz da. Zazpi eta biko partziala erdietxi du Aritz Erkiagak. 180 pilotaka da bien artean, orain arte. 41 minutu betzitzera doaz. Finala jokatzen hasi direnetik. Erkiagaren sakea. Johan. Ez du ondo kalkulatu, baina nola eraman duen pelota hori. Johan entzat aukera guztia orain. Aterako alda gutxi. Nahi duen egiteko laugarren kuadroan. Bai, azkenean lortu du tantoa, baina ikaragarria Aritzek eraman duen pelota hura. Bai, oso zaila, erun dau. Gaina Johan apur bat errimauteta, baina, bueno, gero arte da benin agintia, bai, oso zaila, ez da, bape beharretza hori dute. Gero ondo erabakion arte Johanek, abiadura asko barik atzera bota, ostabe zeu ipini agintien, eta pazientziziaz hueku etopau, eta topo de benin hueku, tantu egin. Johanen sakea. Eidez, marterdian Johanek. Aritz, Dotore. Eskubiz, bipareta tanto. Amabita bederatzi. Agosho!
Bai, ez aditzeko ontsa bile dana moten, hile edo bizi baki ontsa bidauela, eta ikusi gu azkenengo tantutan suspertu dela eta bine itxen ez dela. Tanto behar ditu Bizkaitarrak, neurketa markagailu orokorrean berdintzeko. Sake ona. Eta erresto ere, bai. Oso ona, leko zuzaietik, horratzetik pareteraltzeko edarto mundiako pelotiai eta Johanek emotza danaz eta gainera bota dau txula perfetera. Pelota herria edo aritzena, igule saki ez dago eta ondio pasarik usteot set honetan, ordune igule saki arresketera jongo da, ia aritzeri errebotera daten motza eta zeta eruteko aukeri daude. Aitak emandako agindua izan da. Ez da txarra, okia izan du, aritzek eramateko. Garruan eta tanto, ederra. 11 eta 10. Ze partida egiten ari den Johan. Bai, eta sake hau, dan bai edo bai arreskau bidau aldanik geixen. Errebotera tatera, pasa bat dauke, ez da beste sakerik eta biherriko set honetan, así que bai arreskau bidauke hau guztiz. Johanek atera du. Eskubiz erantzungo dio. Garitze goinetara bota nahi izan dio. Errebesez jarri da orain Ispastergoa, partida berdindu nahian. Bigarren joko hau berdindu nahian. Ederra Johanen azkena. Bai, azkenengo momentuen, azkenengo tantuen, zer nolako tantue, Ormabiko perfecto bota dugu eta posik egongo. Johan, zorionak. Gracias. En el primer set has dominado, en el segundo Aritz se ha despertado un poquito. Sí, ha empezado muy mal el segundo set. Yo con 4 o 5 puntos adelante y a partir del momento ha empezado a rematar muy bien y es muy difícil de jugar contra Aritz cuando remata así, pero hasta el final he luchado y estoy contento. Habéis empatado a 8, a 9, a 10, pero no te ha salido en ningún momento del partido. No, porque sabemos que en el mano a mano con el saque se puede hacer muchos tantos de seguido, entonces hay que quedarse en el momento y intentar de hacer tanto y ha funcionado hoy. Johan, durante todo el partido te hemos visto muy seguro, muy concentrado. Sí, porque el mano a mano no se permite ni un error. Si le das un pelota adelante o al medio, te va a hacer el tanto, entonces hay que quedarse muy concentrado y con el plan a la izquierda al fondo. Johan, has tenido un apoyo muy importante fuera de la cancha. Sí, con el padre al lado de yo es siempre más fácil, es creo mi primer título en España, entonces estoy muy contento. Le has ganado nada más y nada menos al vigente campeón, Aritz Erquiaga, es aún más especial. Sí, es más especial porque al momento es el número 1, el que gana todo, entonces sabemos que cuando jugamos contra Aritz va a ser una grande batalla y creo que hoy ha sido una grande batalla, pero hoy he podido ganar. Johan, ¿a quién le dedicas esta chapela? Creo a mi padre porque otra vez está al lado, creo que sufrió más que yo durante los partidos, entonces le dedico a él. Zorionak, Johan. Gracias. Johan Sorozabalen hitzak izan dira, asko balio du honek animikoki berarentzat. Ibon. Bai, beti bilida hurbil, Winter Serieseko txapelketetan finala horrekotan, partidonak itxen, beti txapelan inguruen, kasu honetan finalera altzia lortu dau, eta gainera irabazti ez, Aritzen kontra gainera, gaur egungo honenan kontra, eta usteote moral asko mongotza da. Johan, si te parece bien, vamos a ver el mejor tanto del partido. Creo que es en el primer set. Ez azkena da, Ane. Azken hartu aldugu. Es el último tanto del partido. Vamos a comentarlo. He intentado de sacar largo para tener un buen resto. Creo que tengo la pelota en el 8, dominó el tanto. He intentado de hacer el tanto aquí, pero ha hecho una buena defensa. Y ahora que
está cerca de yo, no puede estar a la derecha, y entonces he corrido la oportunidad de campo. ¿No lo has pensado dos veces? No, lo he visto solo que era al lado de yo, y entonces hay que correr un poco de riesgo para ganar, y acabo de mi lado hoy. Zorionak, Johan. Gracias. Aukera bat baino gehiago izan dugu, han esaten hasi den tanto hori zen aukeretako bat, beste bipareta bat ere bai, baina zuen garrantzia kontuan hartuta eta izan den tanto dotorea izan da gainera horixe hautatu dugu, eta bai ederki komentatu duela Johan Sorozabalek berak ere. Sari banaketaren ondoren entzun nahi genuke Aritz Erkiaga, gutxitan ikusi dugu, Aritz erotak gutxi egiten, eta behar bada egun txar bat izan duela, esan da labur bildu liteke Ibon. Bai ez, egiz esan Aritze beran mailatik beraua ikusi gau, bai igule, Johanek ez dutalako gauzak errezkarri, baina bai, ez dugu ikusi txispa horreaz, eta aukerak eta hartu da benin, normalien tantu itxin da bela, rematien, eta urko honetan utzasko ikusi gau, eta bueno, Aritz gizak ixe da, eta honepe itxitxu faioek, eta egiz esan postena Johanentzako bai, etorkizun honetan, mota honetako txapela irabazti gaur egun honenan kontra, eta moral asko motetzu, eta etorkizune daukena ikusitxe, askotan ikusiko gu txapela jazten. Bi final izan dira gaur hemen, Durangoko Ezkurdi Jai Alai pilotalekuan, lehen da bizikoa emakumeen Winter Seriesa, garaipena, Elena Barnetxeak eta Arai Lejardik lortu dute 3 seteko finala. Jokatu ondoren, bi izan dira gizonezkoenean, eta biak Johanek irabazi ditu. Ane? Aldabenean daukagu Aritz Erkiaga. Aritz, zuk zer horrek ze irakurketa egiten duzu, gaurko neurketaren irakurketa bat? Txarto ezin da jokatu, dana txarto. Susperraldi txiki bat izan duzu, bigarren setean, gauzako beto atera zaizkizu, saiatu zara, alegindu zara, baina Johanek ez dizu aukera baliatzen utzi. Ez oso ondo jokatu dugu, sakerreztun oso ondo, errebesaz oso ondo atzeratzen izan da, bezo hakitzen izen atzeratu edo rebotera ipini, izan merezimendu guztiz irabazi dugu. Normalean utxe egiten ez dituzun pilotak utxe egiten ikusi zaitugu gaur Aritz. Bai, asko. Holan ezin da irabazi, da, bueno, holan penak itxeo, ez da, txarto jokatute, meritxo hori pez irabazteko. Animo Aritz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Okerrego ezin dela jokatu, aipatu du, Aritz Erkiagak, meritudik ezin kenduko diogu ara ere Johan Sorozabali handia egin baitu gaur, biarriztarrak 16 tanto egin ditu Aritzek, 7 pilota hutsegin, errebotetik bueltan 6 tanto, atzean 4, iparetaz 2, aurkariak Johanek egin 17, 3 baino ez ditu galdu. Era guztietako tantoak lortu ditu, atzean 7, iparetaz 5, batzuk errebesez, besteak eskubiz. Errebotetik 3 tanto, guztira 17. 12 eta 9 irabazi du lehen da bizikoa, 12 eta 10 amaitu dute bigarrenean, apeldun berria du, Buruzburuko, Durangoko Winter Seriesen ondoren jokatu oiten banakakoak. Honekin utziko zaituztegu, egun hau ederra pasadugu gaur hemen, pilotazaleek lepo bete dute Durangoko Ezkurdi, eta ea datorren urtean, 3. ekitaldia antolatzen dutenean, gauzak berdintzen edo hobetzen dituzten. Besterik ez, Gabon Ane, Gabon Ibon, Gabon. Estazaleok, urren arte, Gabon pasa!